Haude. Kaixo, ongi etorri Night Cityra, ez? Bai. Ja, 2 hilabete pasa die, praktikamente jokuak irten zebanetik, eta, bueno, gora bera askorekin, burua uste askorekin, eta baita igual gauza on batzukin, bai, porque gaur ikusiko dugu, ez? Pixkat gure iritzia, ero olako sola salditxo bat egingo dugu, etorri da Lander, ez? Gure kasetarixa. Ez entzuten zuen, oin, Lander? Ez dakite... Bai. Lander eta Aritz, baita? Bai, atzaldeon. Barea. Eta, bueno, ni Damian, eta, bueno, pentsatzen dut, izango dela gehiago komentatu gertatu dan guztia, jokua, ez dakite, igual interesgarrien hasieran esatea guk jolastu dugun, eta jolastu baldin badugu ze plataformatan ibiligan, baita jendiak eukitzeko idea batez, zein izan dan gure esperientzia, ze hitz egingo dugun bezala, gertatu dien gauza plataformaren arabera oso desberdinak diez, esperientzia eta dana. Ni badozu hasi Lander zeu? Nik PC jolasteot. Eta egiz izan, nahiko justu nibiaten nire, dekoten ordenadorerako justutxi bilate. Ez dut arazo potenterik, igual kontsolatan egon diren bug eta katzetanak eiatez paseguro korrien, baina funtzionatako modun bai, baina justuen, izango gu. Eta hitz bestiok zelako esperientzi joki zentzu horretan, baina... Bai, nik nire kasuan PC-an ibili naiz, gutxi ibili naiz, atera zan, rendimendua behai gaindu zutena, bai, PC-en ondo doa, baina ez doa agindu zuten bezalako ondo, eta gero bugak hainbeste hauek esan dut. Nahi hauet orain ibili esperientzia ardizkakoa izan, eta gero rekuerdo txarra izateaino, utzi alde baterako, pixkat, gero aipatuko dugu, baina No Man's Skyn paralelismoa dauka hone guztiak, ez? Asko agindu zuten, oso gezki atera da, baina No Man's Skyk terrenoa berreskuratzea lortu zuen berriz. Eta nik ikusita ze estudio dan da esperantza hori daukat. Eta orduan utzi egin dut, baita ere ordenagailu berriak hartzen detenean da, orduan guztiz ondo usteko eta saiatzeko esperientzia bat izaten. Ze jolasak potentzial izugarri daukala ikusten da. Bueno, nibe, bai, PC-an ibili naiz, orduan ez daukogu hainbeste komentatzekorik, baina bai, nahi 1080 badaukat, eta lata be egisa da leku batzutan 40tik etzala igotzen, 40 FPS-etik. Egia da, nire ustez, zentzu horretan be, jolasteko moduan izan dela, eta lortu dut 2 hilabetetan jokua pasatzea. Bentsate bukarara iristia. Ez da egite Landerzu pasau dozun, aritzek esan dago esetz. Nahiko jolastu dut, amaiera bueltan hau zuta maitxu, baina amaiera bueltan hau. Eta ezkenien ditxio eta burueten bigarren maiak izin horrek. Era buru biltzeko zera, da hortze itxiot, justo, amaiera. Gero, Damian ustez superatu ez zula baitare, ez dakit, bio baitare, zean, odei bitartezko ejekuzioan, hau da, GeForce Now, sonatzeitzuk, Damian, Landerzuk ez da nun baiten probatu zenun. Nik behortik, GeForce egaz. Ni probatu duen eta ondo zijoan, baino, karo, debaldiko kontua zen, orduan ray tracinga ez naukan. Eta zateute ray tracinga hartuta, bizualki bentsat asko mejoratzen dela. Gertzen da, hori barik itxalak eta batez asko gertzen da ez tekiela bider besteko maile. Beste joku batetan ez tekina ray tracingaik beste zentsu baten dago argiztapena, da hori asko egertzen da dut, batez barruko zertan. Nik jolasen beste, batipatei, ikusiotena ray tracingako prestatuta atera dian jolasak, efektu hau gertatzea baitare Flight Simulatorren. Dago prestatuta ray tracingako gina, eta ray tracingaz daukazu iluminazioan zerbait arraroa dago. Esatezuna da, segurazki ray tracingako ez bazuten prestatu, iluminazioa hobeto gongo zen, orain dagona baino. Zerbait ez du funtzionatzen. Nire ustez, generazio aldaketa hori iluminazioan hainbestekoa da, ze jolasen bezu, o baterako edo besterako. Bietako aterako iten bazu, bestean ez da ondo ikusiko.
Bai, nik ez dut horren beste igarri, baina egia da baiet, ray tracingekin eta grafikoak topera ipinitza, azkenean uste dut jolastu izan dutela 2080 batekin, GeForce Nowko zerbitzaritan, eta hori, ipintzen dozu topera, eta 50 piku FPS, incluso pixka bajuago 80 eta hola, eta horre bai mobitzen dago, beste modu batera jokua, eta gero konexioa oso nahi izan barik be, ba, mobilian, ero tablet batian jolastu zenke. Bai, alde hortatik Ondo sartzen da, bai. Ez dakit, aukera, nire ustez aukera ja hori erreala da. Zure konexioak emoten baldin badau, gaur egun aurrera. Baina igual, oin interesantiena esnatia, ez? Kontatzea pixka segertatu zen, Cyberpunk irten eta... Igual kronologiko jazio genuen, bai. Ez du ingurutxua saltu da. Ez dakizenaren dako, pentsatzen dut jende gehienak jakingo da bela, ez? Horretzik esaten dut. Jakin, baina igual batzuk entzun dabe eta ez daukean garbi, ez? Bai. Azkenean jokua, zu jakingo duzu beto, ze urtetan anunzio zeben hype guztiakin eta... Iragarri bien 2012 zen, iragarri, eta gero urtien 2013-en teaser trailer hau oso ezagunen izana. Bai. Eta hori, gero trailerren amaieran ikusten zen, esaten dira. Preste gongoa noiz, guk amaitzen dugunean. Pum, listo. Ez dago besterik, guk amaitzi arte, ez dago gongo listo. Baina... Igual ez da bebete, ez? Ez da bebete, hori izan da akatsa, ez? Nik uste Cyberpunkek akatsa bat daukala. Eta da justo Lander zuk esan duzuna, da ez da bela amaituta etara jokua. Oida. Eta esan dabe amaituta zegoela, hori. Esan baldin bale, da alfa bat eta nahi da benak early accessan jolastu leike, baina ez dago bukatuta, bueno, igual gero hypeak entzen dozu, baina jendia betzan soratuko hainbeste. Baita. Baina bietako bat. Aipatu erra da baita ere, urtebete atzeratu dala, bere zatera bertzun datatik. Eta alaretzeon bukatutaz. Bai, osea, teknikoki ez da gitero organizazioan ero mentzat enpresaren aldetik izan da katxa. Jokua bera, gero beste modu batera igual epaitu leike. Garatzaileai ezin zaie, zer esan, zer. Programatzailea dia, langilea dia eta punto. Erabakiak goitik etorri da. Marketing aldetik. Hori da. Egondan diskurtso hori, trestona izango da, ez da gokingo akatsik, hori izan bien. Ez da gokingo akatsik, tal cual izan bien. Orduen, gente beste gozat espero, hori edo. Izurra esan denean. Eta hori PC libratu dala, baina gezkin zutena nire ustez... PS4. Bai, aurreko generazioetako konsoletako PS4 eta Series X-erako esan zuten PC bezala etzala ikusiko, baina ondo ikusiko zala. Eta karo, segertatua konsola horiek ez daugatela, teknikoki zin da, hau da, garatzaileak batek esaten zuen, disko gorrera daukanen akzesua abiadura, txartel grafikoa daukatena, ezin du, teknikoki ezin ezkoa da jolas hori zeita. Ez da optimizazio kontua bakarrik. Ez da optimizazioa, osea, ezin ezkoa da. Eta beraiek izan zuten ez. Eta gero gertatu zana zan, jolasatera aurretik enpresek bidaltzen dituzte kopiak jolasanak, publikatzei ezberdinei, publikatzeiz komunikabide ezberdinei, probak egin ditzaten eta reviewak egin eta ze hartatu zen biali zituzten kopia guztiak PC-koak zian. Eta zenbait mediok esan omen zuten, konsolakoa biali guzu, ze guk, konsolakoa nahi dugu aztertu. Eta kasorik ez egin eta alare PC-koa biali omen zien. Eta pixka hori da, zezu jolasa ez bazuk eski ateratzen eta ez zer ez izatea handia da, baino ja nahita iskutatu dezunean, jendea erreserbatu dunean jolasa eta ero ateranean ez da inolaz ere agindu dezuna, horretak puntu bat fraudean izan daitekena dago. Eta... Gauzako egiten dienean, ez dakuzu lotxarik erakusteko eta zabaltzeko, ez? Hoi da. Eta egunean hain ondo, zuk igual esan duz, erabilin nire bideoa, probatu berseino hau, eta horrek esatean nahi duz. Horretik be, etxen bi esan zerak erakutsi kontsolatako berseinoak, da beti, hori, PS5, Xbox Series X, baina PS4 da Xbox One-en kasuen, bakarrik erakutsi ben PS4 Pro eta Xbox One X-eko bertxinoak. Kontsola normaletakoak ez pizten erakutzen dut. Claro, hori da jantie babiltzen bultik aurreri, kasetari zete bai, hori txikizen duen.
eta zera hori sortu zen ez da uzela prest, argi dagoela ez dagoela prest, eta izer, horan urten da, eta bai komunikabideek eskatu barren batzuk edabide batzuk edo kastarizek zan daekie, etxila bidali kopizie PS4 ez Xbox One-ekoa. Eskatu barren. Osea, hori, zera hori da, ozta? Bai, eskutatzen nahi zian, zuzenean. Hori da. Bazakiten, ze gertatzen nahi izan. Eta horregatik gainera, aipatu beharra dago, azkenengo hilabetetan langilea jarduntziala. Krantza egin zuen. Baina, pentsa zenbat egin zuten, ze jolasa atera zen bezala atera, frakaso absolutua, jentea izugarria zerretuta, eta langilea gabon osotan, zea ontzian, jaietan ontzian. Ze legalki ezin zuten txiki bat, aritz. Bai, krantza da, azken finean, egunean 8 ordu sartzen badituzu, krantza da ordu estrak eitera praktikamente derrigortzea. Eta igual sartzen dituzu 14. Zenbat igual 16 iristen da. Eta eman, audizioko teknikari batek edo, 13 ordu baino gehiago sartzen izan. Aste batxutan. Eta hori egunero. Eta, karo, gertatu zen, jolasatera zen, kriston impactua dauka, jendea zarrauta dago, eta ezin du partxe, izaten daba, ez? Gezki atera duzu, eta partxe bat aterako dugu, lehen edo, ezin zuten lanean hasi, ze gabon osoak jai eman bertzizkien legalki langilei, orduan, egon geha, urtarria bastante aurrera arte, partxe txiki bat ateratzeko zai. Orduan, goitik etorretako agindua da, jolazonek beste urtebete minimoko garapena falta zaio, baina urtek erraz esaten dana, eta, zuzenean, aurreko generazioetako kontsolatakoa esatea barkatu, baina pentsatzen genuen baetz, baina teknikoki ezinezkoa da, beraz, erosio zuten diru itzultzen dizuegu, eta barkatu. Baina gutxenez, egiak inkuna aurrea. Lehenengo biderra olako zer pasten dana, zein PlayStation Storetik kenduin dabe jokue, Sonic kenduin deu. Eta hori kriston zera da, azkenin olako AAA joku baterako, zorrakari dutxe da, hori pasetia. Bai, gaina, aipatu garra dago, Sonic eta Microsoftek, Sonic kenduin zu Microsoftek ustet ez, baina politika daukatena da, online erostezun jolasetan, jolastu eta gero diru ez zaizu itzultzen, jolasa itzultzen nahi behazu. Zer gertatu zen Cyberpunken kasuan, hainbesteko polemika izan zen, CD Projekt garatzaileak aterazian esaten, nahi dutenak guztorazian egatu diru hau itzuliko diegu. Arazoa zer da? Behai gaiziala komprometitzen Microsoft eta Sony behaien politikan aurka egitera. Eta azkenean, onartu garri izan zuten Xboxek eta Sonic, ze jendea zutan zion. Baina honek arrisku bat jartzen du. Sony eta Microsoft eitzaiona bat ere ustatuko. Presente bat jartzen du, eta horrengoan, beste garatzaile batek antzeko egiten mau, arek eskatuko jo, nire jokoa den daet, jendeak aukera hori itzea, diru itzultzeana. Orduan, hemen, nire ustez politika honetan, hemendik aurra Microsoft eta Sonic jarriko dutela kontratotan, jolasak eski ateratzen mazaizu, dirura ez zaizu itzuliko. Punto. Eta hori firmatu beharko dutela garatzaileek. Zien dago, zera hori ez da, bai Sonic eta bai Microsoftek, ez da biela joku ebera balore edo ebalue euren dendatan saldu horretik. Claro, Steameri eta beste plataforma txuri asko kritikeiak zentsu horretan ez da, zelako joku eskazak alditzen urten esango zuzenin akatspilo bategaz eta zintzena jolastu. Bai, ikusi dugu hori posible dela joku handizetan eta kontsolatan be bai. Orduen zera horretan be aldaketi egongo da seguruenik, ezin izango da barriro hainbeste akats, hain txarto, ezin dana jolastu publiketi argitaratzi euren saltokizetan, ez da? Bai, hori ala da. Nire ustez honek, lehen osantena ez, No Man's Skyk ja precedente bat jarrizun, marketing aldetik jolaz bat saltzea gero realitateakin zerikusik etzaukana. Eta munduan mailan baldin bat seguntzea bat, nola esango dugu, garatzaile bat jendeak
inolaz etzuna espero horrelakoa gertatuko zena, CD Projekt Red zan. CD Projekt zen, garatzaileen mundu hau egunero bideojokoen industria eta artea gutxiagoa dana eta gehiago negozio hutsa dana, pues pixka salbatzaile horiek, ez? Talde salbatzaile horiek, polako horiek, gauzak ondo egiten dituzte, The Witcherrekin komunitatea ondo mimatzen zuten, zera? Eta derrepente etorri da kriston hostiakoa. Eta, karo... Bueno, Juan dan astian, zu komentatzen dituzun titulo honekin, Juan dan astian, Thomas Mallers, dala Ori and the Blind Forest eta Ori and the Will of the Wisp, jokuen, plataformeroko joku famatu eta premiatu honen sortzaia, bera pixkat estanda zeban, ez? Eta esan zeban nola egon zan, zeban oso nekatuta, lehengo Molinez, Fableekin, ez? Inzebana. Peter Molinex. Hori da, Molinexek Fable hype hau zeban, ez? Lehengo, gero Son Murrayk bai, No Man's Sky, gizurra esan zeban, eta, karo, bera ikiston bingen zotzen, zeitxura danez, hori hande Blind Forest etara zebanean, ipinibia zeben revista famosotan eta portadan, eta askok esan zotzen, justo nola No Man's Sky urten behazan batera, eta kristonetako jaipa zeuan, No Man's Skykin mundu guztiak kriston jaipa zeukan, esan zotzen, zure joku ondo dago, baina nola daukogun joku hau ondiagoa eta jaip gehiago daukana, ipiniko dugu portadan No Man's Sky. Eta ipini zebela, eta gero izan zala, kriston fraudia, eta tipua oso txinauta zegoan. Eta oin Cyberpunkekin paso danakin, baita, ez? Eta esan dago, ez que zela da posible hau onartzia jendiak, ez? Ez errakusteke dana iluntasunean inda, eta hola, eta beste batzu gare dana prozesu guztia erakusten, eta guri kalte itzen dozku. Osea, bestia premiatzen di, ez? Eta gero oin igual, Cyberpunkak igual kiston egurra jaso dago, baina salmentak ez die gutxi izan, Ez da gizuek zenbaki daukazuen, baina uste dute berez komertzialki exitoa da. Igual, etorkizunera begira mina ingotze, baina momentu honetan Cyberpunkak saldu dau asko. A ber, garbi dago... Lehenengo 13 milioi ale saldu bazen. Gero, klaro, ja itzultzik eta hori dana, hori beste kontuan ez da, baina danak etxe benitzuliko, ez? PS laukuak eta ez txakonak ibiltzen eta jakonak ibiliko, seguramente igual baina, ez? Eta jende asko esango zuen, zaiengo naiz, adiz nik indeten bezala zaiengo naiz, eta noiz bait jarriko dute ondo. Hori, intzeben, ez da geta aritz ipingi zeinken pantaian olio asko da, baina bestela badago, eren bide, ez da gizela da, kalendarioa desela indabe partxeena, eta da, PC-ko partxeak nola datozen lehenengo, eta gero ja, urte erdi alderaro konsoletako partxeak ailegauko diela. Dauke... Zebost eta Xbox zirizeko partxeak. Zeratuko naiz begiratzen. Haben, bilatzen duten, eta zu, segilase eta... Irudia topatu, bai, vale. Ondo. Eta gero, bitartez hitzaiten juteko, ez? Nire ustez, honek eingo iona kalte handia, urrengo jokotara begira. Cyberpunk, CD Projekt Redek, urrengo jolaz aterako duna, The Witcher 4 seguru nao garatzen nahi diala, eta karo, ze gertatuko da bain, ze The Witcher 3 exito totala izan zen. Mundu guztiak kritika hona dauzka. Hon Cyberpunkekin kriston hostiako hartu dute. Orduan, lauen ze gertatuko da, bat, seguru ez diala gango prekompra hainbeste, jendeak aurretik ez du ereuziko hainbeste, eta jende askok, naiz eta ona atera, ez du sinistuko. Ja behaiekin konfiantza galduko du. Nik hori zalantza dauzkat, nik uste dut jendeak Cyberpunk jokatutako joku bat izango dela. Benetan jendeak erosiko dabela eta jolastuko dabela. Jokua bera niri bastante gustau jat, Gero, badare, igual, da esaten zebena izango zala, da, ez dut uste dela generazio berriko joku bat. Baina bere generazioan, igual, joku onenetariko bat ez baldin bada onena genero jakin batean, igual bai. Nere iritziz, Esaten dut, igual, exito handia baldin badauka, igual, urrengo jokua jendiak jolastuko dau. Gertatzen dana da zuk esaten dozona, prekompreak ahaztu. Jendiak seguramente itxoingingo dago.
Bera, pantailan Hori da. jarri dut gure arpegien da gainetik irudia, ba hori, esan dezuna, ez? Roadmapa partxeena. 2008an aurretik 3 atera zituzten, 3 txiki, horietatik zeurazki bat ematzuk izan zian lehenengo eguneko partxeak, eta bestea dia, baina, tonteri utza zian, jolaz ez zuten ezerre arreglatzen. Horren, bat puntu bat atera da, Bai. eta zerbait mejoratute, baina, bueno, ezerrez, kasi. Da urrengorako prestakuntzi. Prestakuntza. Eta hortatien beste bi txikitxo eta da bez, hotfix moduen. Bai, hotfix bat atera dute, bat puntu amaika, eta ero bat puntu bia oraindik ez da iritsi. Baina uste dut bat puntu amabi ez da betara, bai. Bai, amabi da goine. Bai. Bai? Etxe guan planifikauta, baina zeo zein da. Hori izalezke baitare. Eta, bueno, oraindik patch puntu bat bia dago, eta ero eterko izin duna esateute, egongo ja, DLC de baldezkoak, hoxe faltazen oin DLC-atik kobratzen aztea, egondan eta gero. Eta ero baitare, konsola berritarako, hau ustet, udarako izaleizke, konsola berritarako, generazio berritarako, alako aktualizazio modu bat atera erote, kalitate grafikoa eta mejoratuko dituna. Eta gero, garapena hemen ikusten dezute, da hola tarte bat, ez dutena fetxarik anuntziatzen. Alako movida daukatez, nire ustez ez dutela zer anuntziatzen, ze bakite anuntziatu. Eta faiatzen baute, ezke ja elur bolaila izkela abalantxa bat. Bai, kontu handi euki behar dabe esaten da benakin, ez hori da, hau, No Man's Skykoa bezala, ez? Esate zeban gauza bakoitza meme bat zan, automatikamente. Bai. Edan, horri buelta emateko. Bai. Hori gero jabate pilo baten izi geratu zan, ezta? No Man's Skykoak espien esaten, zebez, zero. Ja, atarartien partxe potentie, egunerak eta potentie, zebez. Eta hemen bebarreine pasiko bala zango nik, ez? Oin parkamen eskatu dugu zuzendarizek, CD Projekteko zuzendarizek, urte izan bidizan parkamen eskatzen, hori partxien akute bizea saltzen dut, bai, ametik aurrera nik uste dut, izi dituko izela, jungo direntaten unenak eta txikitxue, konpontzen duzak, eta bero, nire ikusko da bezarrein etorkizunean, udar arte gitxien ez, eta hori, togu intxugun ez edo, uste dut. Bai, a ber, guretzat honena izan olitzateke, CD Projekteatik ezer zentzutea. Horrek esan nahi du, lanean buru belarri daudela, eta beire esan dutela. Barkamen askatu, eta hauen lanea hasiko gea, hau konpondu barra daulata. Azte maria itzein eta zea, eta zaiten. Nere ustez, ez dietela barkatuko, lehen gauza, langilea behaiek, ez dutela onartuko, goikoi, holako jolas bat atera izana. Ze, zu pasaituzu urte pila bat. Gero esan deguna, zeana, krantxana, egun asko pasaituzu, ordu ekstrak sartzen, kabrori bat bezala. Eta jolasa hola atera, eta zure espedientera gehatzen zaizun mantxa hori, ez, garatzaik ez dute onartuko. Zenbait agian ja aldein ingozia, nazkatuta. Nik esperoet hau aterako utela horrela. Bat, eta zalei behira ez, danok cyberpunk baten zai gaude, mundu zia jaipa zaukan, tematika hau, pixka jorratzezun igual Deus Exek, baina hau zan Deus Ex bat, a lo grande, ondo egin da. Eta oraindi potente haua, eta ez, eta gertatu ana da, kriston jipoi hartu deula danok. Eta jolasa hona da, ikusten da, trasfondo eta ondo daukala, baina... Nahi balden badozu, ingenke hola pixka komentatu. Alde batetik igual lotzearen nikin gonean komentatu bugak, ez? Ikusi ditugun gero bugak bat ez guk. Bai. Eta baita igual entzun duguna gero, ze dare asko nire ustez, nik ez ditutenak ikusi igual konsoletako kontua dielako gehiago igual. Eta batzuk dare, ez totuen alagatzen igual, jokuan jarraitzen ero, ez? Bug importantiak izan lehizkenak. Eta beste batzuk igual dare gehiago, inmersioa apurtzen da benak, ez? Eta igual hori komentatzea, nik igual pertsonalki, hola, ez bak importantiak ez jarritzekoak pare bat eukidot,
eta gehiago zen kargatu jokua eta berri saiatu, eta igual kasuren batean behiratu behar izan dut interneten, eta esaten zen, adibidez, kotxean joate zinean leku batera, eta tipo bat etorri zen, zuk daroiasun beste tipo baten bila. Eta ez zan inoiz asaltzen tipo hori. Esaten zen, espera aquí, eta ja, inoiz izan agertzen. Eta behiratu neban, eta inbia zinean, bidea jarraitu biharrian GPS-iakin, hartu behar zinean dana, eta joan behar zinean kanpo atrabez, kotxiakin, eta ailegatzen zinean lekura eta orduan agertzen zen tipo hori. Olako pare bat bug badare, eta ez datorrek oso importantea die, kritikoa die. Behintzat, ez da on bugik, ez tozan alaga jokua pasatzen osorik. Baina igual misinoren bat egin barik geratu leike. Eta horre direnetzak kritikoak, eta gero inmersioa apurtzen dagana, tipikoak ikusi ditugunak toki guztietan, kotxia ideitu eta igual kamioi batek esplotatzen dauzun onduan, o kotxia lura azpian sartzen da eta desagertu itzen da, ero agertze gatu kotxia berri agertu beharrean, agertze gatu jota estresauta ate barik, maletero barik, osea, SB barik, eta zer gertatu da, ez? Olako gauza pilo bat, kotxiakin pilo bat. Kotxia deitzian hori, ero agertze gatu kotxia ideitu eta pum, agertu itzen da zure horrean. Eta esaten joe, tio. Inbertsioa... etorrin beharko zan, ez? Nun baitetik, gero... hori tope, gero... adibidez, txip bat etarakot burutik, ez dago estena bat, ez? Txip bat etaratzen dana pertsonaia batek burutikola, eta de repente txip hori bihurtzen da pistola bat, hola daukanien eskuak, ez? Daukanien eskua bere bekokian apoiauta, eta gertzekako pistola bat burua aldenik alde pasatzen, eta hartzen da pistola bi bietzekin, eta emoten dutzu txip bat izango basan bezala, eta da, Hori zuri gertatu zaizu ikusin dut. Bai, hori neri gertatu zait. Ez dakit, igual, seguramente partxeren batean igual konpondu da, nik ez dakit, baina 0.5 ero jolasten abanik, 0.4 eban ikusi. Eta hori olako pare bat gauza, objektu bat, txip bat ero izan biasana, edo beste gauza bat izan biasana, bihurtuta pistola eta hola, ikusi dut. Eta esaten dozu, bueno, vale. Baina egia da, inmersibamente, pizkan jaru da, hala. Nei, aziratik hasi zitzaizkian. Hau da, hasieran limusina sartzen zenean hitzaitekoan. Limusinakin, ez dakit, espalo irao sartu zen da jendea atropeiatzen olako zuz. Ikuste zen duzu konbertsazioa zimaz eta derrepente espaloitik jendea harrapatzen zoazen. Gero gehiago zi... Atzalde entretenido bat, nahi zitin. Gero, testura kargatzea gana, gutxi, baina noizbaito gertatu zait testura pila bat ardatzea kargatzea. Gehiago zertatu zait. Hau ez dakizuei gertatu zaizuen, baina igual tiro bat airerain, jende zibilak makurtu iten dia, giratu iten zea, segituan berriz bultatzezu bizta, eta jendea desagertu inda. Baina eske, ez dut esaten 10 segundutan, ez. Literalmente da, segundu erdian bizta kentzezu, eta jendea desartu inda. Hau da, objektua deskartu dira. Eta kotxiekin? Bai, kotxek aldatu kolorez eta... Eta urrinera... Bai, aldatu. Basamortutik joan, eta ikusi urrinera, kriston karabania, igual 50 kotxe, eta esatu zu, 10 segundu barruan nago. Iristeza eta ez dago kotxe. Ez dago zer. Zero. Kriston amorre motez derrek. Hori bai dela inmersiña apurtzeko, zera perfecto. Da ero inteligentzia artifiziala, barkatu Lander, nahi bintzat gertatzen zait, biren etxe aurrean, bakizuten nola, puestoa jatekoa eta, eta eskuin aldera, dago garajera baterako aldapa bezala, ez? Justu jetxita. Pues hor, karretera pasatzen da kurban, eta nerean beti autoak etortzen dianen hortik, bazterrari jotze diote. Eta bazterrari jota aurrera dute, kotxe bakoitza jotzen dio, eta aurrera jaitzen du. Eta, karo, jendeak istripu bat egon dala bezala bildurtzen da, eta dana makurtuta. Osea, ez dut ulertzen hori. Nire etzat pasa hori, Ez que hori da, jolasana arraroa hori da. Justo hori, Jolasana da arraroa. Izan bazen bug konkretu batzu daudela, eta mundu guztia gertatzen zaiola. Baina da, bakoitzai bug bat gertatzen zaio. Orduan, nahi gauzea gertatzen zait, eta zuri toki berdina ez zaizu gertatzen. Eta zuri bat tokatzen zaizu, eta nahi han ezerrez. Orduan, inok ez duen ulertzen ze gertatzen nahi da.
Ba, nik bug hori ez aparte, ez da, Landerrek esateko dauka, baina zu Bai. komenta dozuna iana, gero ingonean komentario zehatz bat, eske ia da lotzabarria, Bai. jendian jokaera, eta polizien jokaera, eta banden jokaera, bandena, ez dakit, baina poliziena da, ni egon naiz misio baten, egon, kotxe batean, pertsonaia batekin berbeotan geldi, kotxe bat aparkauta, eta polizia bat denbora guztian kanpotik esaten, salga del coche, levanten las manos, eta gize, hola, igual, 5 minutu, kiston raiadia, entzuten kotxekoa, eta bestia, polizia hola apuntatzen, irtetzesa kotxetik, eta, jazta, ni puto kaso. Eta, ze da, ja, bai, gauza batzuk, hola, ia, Bai. terrible. Ia PlayStation batekoa. Holan, guztu ganera hau neko bu jorokorra dela. Deixena, dela main edo zaitzen hau ia kotxeena. Bai, taxien zerbitzua, ez? Bai, behin da berriz, pom, deitxu da, deitxu. Egon beste nero gazu berretan, da deitxu, da zola salditzeke behitzen, zentsu barik da juku oso, no? Da hori, nan hori pasteiako. Eta horribili da. Neri eja pasa hori. Az? Ba, kasualea di hau, pillo ikusi dut internetan. Igual, ineban, dela mainen misioak segido danak bukatu nahi. Bai, nik alain ditun. Eta horretik Igual hori itzait da. azalduko. Ondo izu, ze joku osoan, bere dizikatzen, bere taxi baten, urbil zinean, ja, pum. Bardintxon beste bizino baten egon, beste nogaz bertan egon, berat ditxutxutxun, eta zinzu deiz behi ez zer, derrigorri sorten datxu. Behin deitzen hasitxe, entzunen bizuan. Eta horriblia da. Eta aparte bari, zuk esan zune kotxina, kotxile deitxu da bueltak agertzien zakin du jausten, lako piloa, gentie nokie, eta niri ikusten jarratxie, da alertik zaitetie, da letxe dana, piloa. Monteri Susanien arrapeatzetik sofa baten dagoela, lurrera jaustie, zutundu barrero sofan jarri eta kao geratu. Ez da kao zabar. Bai. Baina holan joku apurtzekorik ez da dukin bat. Horretan suerti bukidot eta mizina galako ondo da hori. Akordatzen, ez dakit, trailerra atera zuten bat Cyberpunkena metroan azaltzen dala. Horrekin meme pila bat eintzian munduko herrialde desberdinetako bideoanak. Niztait hori zea bat zan, jendean partetik premonizioa bat zan, ze jolasan bugekin merezi ikustea YouTubea sartu da bideoa bugo honenanak, ze parrez bukatzez, hain dia ridikuloak, que ulertzeko mundu oso komplexoa dela, baina joder, nik ezin dut ulertu, jolas ateratzez ikustenean behar ezatea, hau ezin da atera. Bai. Falta jako pulizia, baina, esatu duzu, iana eta hori, kriston problemia izango zen, baina, bueno, etaratzen duzu, eta, baina, zuek esaten duzuena, noia erosen lekutan, eta jausten die kotxiak zerutik, hau, igual, hau... Ez que arau basiko batzu falta die, ez? En plan, kotxe bat dagoen lekuan, ez agertu kotxe bat, pero olako zerbait, ez que ez dakit. Bai, moten dago ez da bela jolastu erak. Eta ia Zan. Ez, Lander. Ez dakitzen bazu zan lasterketak putuan. Bai. Misio batzu dauz. Ba, eusie da, beste kotxiek, etxue, ez da beuren bidea eitzen. Zure atxien behin da barriro agartzen da biz. Atzera betxuzkero, pop, popietan da biz. Bai. Zu partida oso nahitzen bozu be, pentsatzen dudala mantentzeko pixkat emozioa, baina... Mario Kartena. Faltzua da, bai. Esatu zu, joa, indone bizitzako karrera... Ez da atxekoak areina hau doazela, sino que zuratzen agertu itzen dizu. Transporte itzen ditu zuratzen. Amigo. Mapan ikusitxe zuz, tok, atxien agertzen. Hori inbia zegoen igual, ipentzen bazinuan zailtasuna errezan ero, igual olako zerbait, zu baldin bazai oso poliki era que olako zerbait, baina eske zuk esaten duzunea nik sensazio berdin aukinoan. Lehengo karreran, justo kotxe sarrenak joan nintzen da, bigarren inoan, eta ja aurrengotan joan nintzen beste kotxazo batekin, eta 1000 aldiz askarren joan da tope eta zuk esaten duzuna, beti atzera behiratu eta beti hor, plip. Esaten duzu, ez dauka emozioa, ekitzen duzu karrera, baina, bueno. Hori jolaz askotan hartatzen, niak horretzen ez, Forza 7 hauztezala autolasterketatakoan, etentzun zu oso hobeagoa animazinan, ia baino, iak egiten zuen, lasterketa zauden autoaren potentziaren arabera mugatuta, ez?
Baita entzun zu, bentaja handia ateratzen nahi bazinen, atzeko autoei potentzia limite hori saltatu iten zuten. Eta igual, kotxea izan ematen 200 zaldi gehiago por la gara esaten dana. Eta hori replayan, zuketzen du jakiten, replayan behitu arte. Replayak zaukan opzio bat telemetria ikusteko. Eta iaren kotxea jartzen zenu, eta ikuste zenu, joder, hau nola ida ematen hainbeste zaldi. Eta trampa bazan, hau ba, zeltasuna egotzeko hola egiten zuten. Ez ia hobeagoaten, baizik eta iari trampak itea utzi. Jo, hori aukera bat izan bia esan, hori ezin da ipingi hola. Nire ustez esan dozu, igual indozu, igual ona za eskibatzen gauzak, eta lagatzen dozu bat, eta bola baten kontra, sartuta ero, eta esaten dozu, jo ba, irabaziko karrera hau, hori lortu dutelako. Gero igualen ez oso ona manejatzen, baina, baldin ez gai galtzeko bera, baina, errealismoak entzen duzan, nire ustez, saiatzen baldin maza joko inmersibo bat egiten, olako eszenaretegi guztia, iria oso ondo, saiatu errealismo galdo zuen toki guztietan. Bai. Ero ez kolgau alizatia dei bat. Hori beze. Bai, ni guztiz ados. Akatz basiko batzuk, ez da? Izkelalizek saltetako botoie makurtzeko barreine da. Eta salte gulpa zuten, makurtu itxe zara. Bukatzen dozu elkarrizketa guztia makurtuta. Eta, basikoa dira, ez da? Eta ni bizta ez detena ulertzen da, jendea deitze izunan tempoa. Badago, polizia bat, bialtze izuna misioa batzu bezala, zeanak, nola dira, neuropsikotikoak hoiena, haize permanentemente bialtze misioak, eta bat bera ere oraindik ez detein. Regina Adams. Bai, uste bai. Akumulatzen da izaski, eta pentsatzen baino, bat ez batein, zeatik bialtze gaizu urrungoa, orduan. Ia denbora ustean aizeit, telefonotik, zuri delamainena otzintzizun bezala, baina Regina hori izen, lata puta baten baten inkreiblea. Denbora ustean Regina, eta basta ya, jo, En fin. Arna hori, ezin zule behi, izabera, alkoatzen beri emon, da listo, behitzen, no? Aztu gara hori, baina ez, derregor zentzu misoz hori, kosa, bora guztin zori. Gogoratzaitzea, GTA lauan ibili bazineten, romantzan, lehenguzua, inkreikola lataputa ematen zu bolotara jolastea juteko. Baina, zan jolas guztia, misio baten zauden, tiroteo baten erdian, eta derrepete, Roman hori telefonotik deizka, bai, hey cousin, let's go to the balls. Bolotara jolasteko. Desde luego, GTA Online baino txapa un dia horik ez da duen noten, telefonoak. Hori ya, komentario. Joder. Bai, baina da, ezin kolau eutzia, bai, eta pixka eta jarroaz, elkarrezketa guztia pasau zenke, baina kotxe baten barruan baldin basan ere telefonoz, ezin dozu pasau. Elkarrezketia. Cinematika asuntua da, edo zer. Eta gero, hirugarren pertsonan, ez da hit jolastia, ez kendein da aukera, azkenean ez da hit aukera. Lehenengo pertsonan jolastu da joko guztia, eta ez da esaten da inmersioa gaiti dala, ez da gize puntetaren gedan baita, ez da belako euki astirik garatzeko hori. Bueno, behikulotan ezik ez? Ibilgaiutan, hirugarren pertsona jarri daiteke, baina beste guztian lehenengo pertsona helgatzea. Gero ez esan dezuna, denborek. Osea, ikusi zuten, leheno gezki guaz, eta honekin azten magea ja katastrofe totala. Bai, ados. Eta gero igual, ze pentsatu gatzuen onena, jokutik, gero sensazio honak zerek eman dutzuen. Nik irize esango neke, bera Night City oso ondo dau, giro txaldetik, oza, pasada da. Igual nik grafikoki bari, ez hori topera disfruten, ez da, ez hori ray tracing ez ez, baina lan irize bera pasada da, bere gune desberdinekoz, ez da, azkenin normala dela, baina gune bakoitza oso desberdine da, bere detalle dekoz. Igual faltan botatena, ez da nire kaso zen bada, baina jenti izan, jenti da kotxiek. Oso bitxek ikusi eta orokorrien, eta interaktutako zero hori bezoz kasa orokorrien. Baina, adan dabe, grafiko aldetik eta zan nahi ziti pasada da. Eta bertan egotie, laustia, gora betxuti, eta argidan ikusti da modo foto honek, topera egin nazni, argazkiat.
Nire bai. Osa, simple etxu da, baina aukera desente dekoz, ondo horregaz gozetako konpuden, ezta? Inoz disfrute bat zuen, potu guar edo horretet bategaz zerien, honegaz oineko gehiago. Eta nik uste hori dela, hobiena, irize bera, dudo barik. Horretik izaten unez, jolasa hor dago, hau da, historia hor dago, iria hor dago, dana inta dago, falta dana da jolasa borobiltzea. Katza jentzea, errendimendua mejoratzea, eta jazta. Baina lotzen dut pixkat, hor landak izan dara ez, iria hor dago, eta jokoa bukatu eta be, auzo pila bat eta behin bakarrik ikusi dituten sensazio daukat, ez? Etxe batzuk eta eraikin batzuk, dare auzo batzuk oso ematen dabe favela bat, isa auzo batzuk, ez? Beste auzo batzuk kristonetako eraikinekin aberatsak, altuak, kale zabalak, beste batzuia basamortu aldian, kristonetako ero urbanesazioak etxe txikiekin, dago danetik, ez? Irian, eta emoten dabena da, gogua, hori, DLC batzuk, edo bentsa zerbait egiteko, beste historia batzu sartzeko, interakzioak izateko, beste gauza batzutara dedikatzeko, ez? Imperio bat montau negozioekin, ero, eske gauza pilo bat dileike, azkenean hori zuk esan duzuna, sandbox bat bezala hartu hiri guztia, eta eske kristonetako joku emon leike, bai. Nik uste DLC-nea bain nundi jungo dan, hau ez dugu aipatu, askotan esan zuten mapa hundia etzala The Witcher bezalako mapa hundia, esan eta estentzioz, baina vertikalitatea zaukala izugarria. Ni vertikalitate hori iztet ikusi nion. Ze eraikin eta sartzea eta bi piso hauzka, asko jota. Orduan, nik uste DLC-ana hortik julezkela, eraikinak egitea gora. Historia, eraikitzea, zabaletaka izan beran, The Witcher gadidez zabalera zeintzun, isla berria, mapa berri bat, ez bi sartu zizkioten, amenengo utela goraka. Nere ustez hor egin gautela. Edo horrein berko dutela. Hori dauz, da, salto bikoitza, da, saltoa kargetin beri dauz. Eta horretara teiatuten egon da. Gutxik dauz, hori da txarna, zelantza barik, egote zara edozein teiatutaran, argi dugu horrez dagoela zebezeitxeko. Igual bajuenetan, badauz guzatzuk eskuteta da holan, baina saltoa gazaltzara ibili gora egoten, da horrek gutxik dauz, horrez da behin lanik. Eta bai itxuraz, eta bai edukiz, ez teki esar. Zuk zera bilidozu, salto doble, ero Lucia? Lucia. Ni bai. Osea, ondo berak izan gozadea, hori lortuten momentutik aurrera asko zobetu paseot jolasten, danetik saltoka. Baina handabe, esteko inungo zerik mekanikakarik kargein zule esateko, edo soinurik, ez ezer, hori falta mutu. Motezu saltoa, eta iatxo agertzen boro biltzu ben, karreina. Eta osbe, mekanikoki faio batzuk, ero, honi igartzen da, ez? Makurtuta baldin basoia, eta salto ditxon dozu, eta batzutan ez dago saltorik itxen, eta inbidezu makurtzia, oza, berriz zutitxu, salto normal, makurtu berriz, eta salto doblea kasgau. Eta, karo, apueston dozu inmersinga da, nasare sigilokin sartzen eraikin batian danen atzetik, eta azteza de repente zutitxu, salto, ez dakiz, jode. Piskat, gauza horre pulizia falta jako, dana, hori nik ustot garbi dagoela. Eta bai. Zuez ze modutan ibilizeate, gehiago sigilo aldera, edo aloloko, Rambo estiloa, sartu eta... Ni bai, ni beti izan naiz, osea, ni jolazten dut Oblivion, Skyrim, dana jolazten ditut beti sigilokin, eta hori nik ustot norberan estiloa dela. Baina, gero, bukaerako misinio batzutan ja pixka dola, ez? Esaten dozula, bueno, ja, abesen moduz, abesen bat emoten da ben honek, eta hori bilin ez pixka de Rambo bezala, eta ez dakit nibe normal, jolaztu nago jokua normal moduan, bai? Osea, zailtasuna uste dagoela erresa normala eta zaila, ez? Ez nahiz horatzen. Nibe ez, baina uste dut, erdikuan normalian jolaztu dutela, eta oso erresa bentzatzen jat. Osea, joatia asako, da, a ber, egia da, gero kentzen baldin badozu pixka nivela dokosunean, kentzen baldin badozu objetuak, lande jauzi da. Bai, uste bat. Bale, baina irazartzen. Eta bai, gare pixka, a ber, ontxe, ondo. Lista. Bai, se pasea, baina... Bai, nebiena esaten da, hori, kentzen bozu erropa guztia, ez, azkenean blindaje eta emoten dutzula, ekipuak kristonetako diferentzia egiten dau.
hiltzen zaitxue 2 segundutan. Baina bestela, sartzen dituzun tiruak die brutalak, osea, tiro batekin hiltzen dozu jendia, ja bukaeran, segun zer armakien, osea, oso salvajea da. Ez dakit, ze puntutaraino dagoen, baita hartu dauen denbora hori ekilibratzeko jokuko elementuak. Sigiluan ez da asko igartzen, baina ez dakit lander zenbat aldiz paso jatzun. Aritz, zuk ez dakit zela jolazten dozun sigilon me bai. Bai, sigilonik. Deus Exetatik nator eta anez sigilo ibili bertzea. Hori da. Bueno, nahi ala gustatzen zait. Hori da, bai, pertsonala da hori, bai. A ber, gertatu jatzuen, eltzia baten bat atzetik lepotik, eta pertsona horrek igual igezein, jo, eta bueltia emon, eta zuri emon. Egurra. Bai. Hori da maila altu. Bai, hori da. Bai. Baina hori bakarren eri, ben gero bitan bakarrik gertau jat, Ez da, hori be, esaten dozu. Horrek esan egun misio gehien eta juntziala, bai. Komenia nivela edo gehiagokin. Bai, baina hori igual noizian ben gertatzea be ondo egon zeikien, pixkate mozingo esartzeko. Ja, bai. Ero igual adibidez jakeuak erabiltzeko, jakeuak da beste gauza bat piloa gustau jatena. Benez, dakuzu zuke implante bat, eta implante horretan zuk erabakitzen dozu, ze botere mota sartzen dozun. Eta orduan, implantea dauzkan beste dozen pertsonari, inzeinke gauza pilo bat, buruan, inzeinke, adibidez, sigiloan baldin masabiz, deitzen dotza aliatu bati, eta orduan kentzen dozu ez ditik, edo egiten dozu astutzia, Orsarena, egiten dozu baita gaixotasun bat hartu eta kontagiatzia eta aztian mina hartzen eta hori hiltzen darean beste bati pasatzia. Kortozirkuituak, bere buruaz beste itera bialdu zenke, Itzali, osea, dauka kiston kapazidadiak, ero kontrolatzea elementuak, kamarak, nik hori asako erabiltzen, handet izan leku batian sartzeko, kamaretan sartu, jende guztia ikusi ze pertsona zeren, pertsona markatu, eta gero kamarak itzali. Eta ja infiltrazioa azte zinioan, Ni bentsat hola itzenaban beti, sistematiko. Horizan nik dukitzen eban, lortu bezkero jakiti pertsona bat, inguruko kamara desaktibetin, da beti horraz. Beti bateria errepe, kamara kendu, eta gero besta dazko biltzen eban azan, granadak esplotetina. Bai, betu. Eta bere granadetot eman, da bere buru hilitzen man, granadeaz. Eta horrek gehitzen ibilitezunak. Eta alarmiak ez eban saltatzen? Ez. Izale, karo, pertsona bati hori gertatzen bajako, izaleik iztripua, baina biri iten bajatzu, Ja. Nik eneban erabiltzen, esmata eta bestia. Hori dago guai nire ustez, darela gauza pilo bat erabiltzeko. Inkluso nire ustez jokua berriz jolaztu leike. Bai. Da apenas narratiboki oso potentia da motza igual, baina benetan historiak eta niri gauza berri batzuk eta espero ez neban, ez da espero baina gustau jat, historia jarraitzea eta ikustia ze gertatzen zijoian eta gauza original batzuk eta ikusi ditut. Nik ustot narratibamente bere puntu fuertia hori dala jokoena. Night Cities gain, narratiboki ondo pentsatuta dagoen jokua da. Bai. Eta zuk esan ezuna motza ni The Witcher 3 osori pasatu nun, eta historie principala esan zuten hau luzeago izango zela, nik ez da hori nundik atera duten, nik ez bukatu hau, baina goian pausako menuan azaltzen da, edo nubaiten, hiru historia principala bezala daude, eta ze portzentaia da makizun hoietan. Eta jada makit ustet hiruretan erena egin da. Eta ez dut ezer egin. Orduan, eta jende gehiago hori entzuntiat, ez dela nik badioz The Witcher 3 beteko luzea. Gero sekundariak eukiko itula, bai, The Witcher 3ak bazauzkan, baina ez da hit. Ne histori principala, gogoratu izan, jolasa 2012tik da, hau da, 8 urte onda garatzen. Ustet historia principal bat egiteko denbora badala. Bai, nik entzun dut hori, egia dela, laburra dela, baina bai narratiboki, nik ez da jolastu osorik Witcher 3, bat eta bi bai, 3 ez faltajat, eta badaukat, hasitza nago, baina, kontua da, esaten dabela jende batek, narratiboki ez dela Witcher 3, Witcher 3 baina hobia dela, Cyberpunk, baina ez dela ailegatzen, luzeera hori ez da bela emoten, igual oso motz geratzen dela.
Ez da, hori ja biak probatutakoen esan lehike igual, baina... Igual, galtu buruko notxuen, ia ze azikera hautatu duzuen. Jokuek hiru azikera dekoz, Bai. korpo Street Kid da uste dut bat, eta nomada, eta ia zein hautatu duzuen zuek. Damian? Bueno, nik justo egon zinaten komentatzen, ez? Gamer Hauntziko Telegramian, eta danak esate zen bat bestia, eta uste taritzek esan zebala, jo, eske korpo ez dakit inoak hartuko da, eta esan nirenga korpo hartuko. Lehengo. Eta horre gaitxik, aritze gaitxik hartzen korpo lehengo. Bai. Ba, nik korpo. Bale, bairuro korpo orduen. Bai. Goa okate, ikusteko bestetatik hasita, ea, gauza nola ajuten dan. Ba, nere ustez, ez da eukiko isa, esebe. Ja, tristea hoxe izango. Seguro. Hori nire ustez da bluff handienetariko bat jokuana. Azte zala eta esaten dozu, ba nire ustez hemen ordu bete asko jota, diela konversazio batzuk hasierakoak jendeakin, eta berez esanguratsua da, izatia korpo, izatia beste gauza bat, pare bat dialogotan agertze jatzula korpo. Bai. Hori da. Eta... Bai. Eta gero, zer igo dozu zuek, espezialidade bezala, gehien? Azkenian badakizu esperientziakin, arrama batzuk igo leizkela, eta ez tabela emoten danak igotzeko. Orduan aukeratu behar dozu zure estilua, eta ez dakit konpentsatu dutuen. Bueno, hori zuekiko zuten nik gutxi igotu eta. Ni jakerran gauza gehizen, bat, azkenian hortxe ikusten eban zera hori apurbet, baina batez gero ikusi nolako hori sigiloan osen dut. Nik gura hori sigilatetik joan, ze gero tiroka ibiltzi da, eiate horren beste guzti jokuen. Batez mekanika gaitxik hori ez da, mie arma, mie pistola dauz, bakotxa bere minegaz, eta bale rol joku dala. Zenbaki larri dauz, nitxako denpora guztien tiro bate gaitxik ez da gizema minitzezu. Bai. Apurut joku fastizien dugu. Eta ados momentu batzuk, nun horre dana partintxo, eta dekozu pistola bat da listo, eta hor, jenti gilitzezu tiro bategaz, basikamente, eta hor zoaz gehien disfrutitan. Eta zoaz aurrerantza, ze mekanika hona dakoz tironak, eta batez kobertu zien eskute, eta apuntekean urteti, eta hor gauza hona doz, baina gero da kontue, txarrak balak jan eta jan etzen da bezala. Igual damienek esan da baina maieran aldatu itzen da, baina joku gehi zenien, dispare, beurek bizri jarratzen dabe, eta azken inguruan sigilotik tiretu, da jakio, ezta? Da hori dana komentu gune kamarak amate, eta zentsu horretan. Egia da, ados nago, euneko egun landerrek esan da benakin, eta sensazioa pixkat niri be horrek decepzionaru nago, zen ni joan naiz, sortzera, ez? Eta ontsa esplikako pixkat, netzat, Night City, Cyberpunk, punk azkenian dana da, estetika kontu da. Night City dana da, joan biasa, eta hartu bezu txupa bat jota koloretakoa, eta joan biasa kristanetako pistoloiakin, eta pixkat, kanteua haitia. Eta esaten dozu, joan egin guztako jaten, hartzia arropa batzuk eta arma batzuk gustatze jatenak, jastia nein edoten bezala personajia, eta joatia hortik, makarra dakitzen kotxeak ime bai, ez, tune auta dana. Eta esaten dozu, bale, orduan, 500 milioi arma lortzen dut misinio bakoitzean, joan biasanak, nibentza joaten ditzen komponentia lortzen. Eta esaten dut, horrekin sortuko dut, nahi duten armak, nahi duten arropak eta hori, eta orduan nik ingon neria. Eta orduan joan izan igotzen, sortzia ez, krafteua, eta gero konturaten ez, krafteua kaka badala, hori momentu bat nagoen bezala, ez dauka zentzurik. Inbiak izan eban, fitxategi bat ordenadorian aldatu, benetan, jokutik kanpo, zehose sortzerakoan, ero komponente bat sortzerakoan, ez tardatzeko 0,8 desigma, segunduanak. Ze, karo, 0,8 segundu tardatzen daue krafteatzen, eta imaginau, komponente berde bat biozula, 0,8 segundo, baina bi itxuzu normalian, 100, 200, ja, ez, sortzeko gauzak. Segon behar ez nior, 3 ordu sortzen komponentia banan. Hori dago oso gaizki inda, hori egon behar menu bat, esaten, 300 sortu, vale, pum, klik, ok, jazta. Jode, joku bat da, eta bestela...
Bestela denda zabaltzen dut hemen, bizitza realian, eske, bestela hori lana da. Eta oso gutxi guztau, jatigo dute nivel hogeira sortzean gauzak, eta bale, sortu ditu gauzak, eta mejora ditu asmak eta hori, baina landazak esaten da bena, azkenean, hartzen dozu arma bat, itzen da bena, 100 punto gehiago mina, ez da gizia ematen dutuna, baina igual ez da zu nahi dozun asma. Igual ez da zu nahi dozun estilokoa, jatu gustatzen estetikamente, eta gero, doiaz jausten beste 500 milioi asma, ez da git, nire ustez hori ez dauke ondo pentsauta, ero, nire ega gustau, osea, enbejiz jolastuko ganeu, joango nintzen beste zehose guztiz diferentia igotzera, eta seguramente sortzean objektuak, o aldatzen dabe sistema guztia, incluso erosi zenke blueprintak, zela esate jako, planuak ero sortzeko nahi dozun erropak eta hori dana. Baina ez dago katalogo orokor bat, denda bakoitzean, suertez, sartze zanean, o tokatze jatzu blueprint batzuk, o ez. Eta uste do gainera, ben sartze zanean denda batera fijo geratzen dela, enago seguro, baina hori entzun nago. Odan esaten dozu, igual tokatze jatzu partida guztian, 3 prenda, naranjak ez, elitekuak, legendario uste dela. Eta jatzuna gustatzen. Ja. Ba, erduan, txeitzen dozu. Ez, baina kagada, hori denda bat komuna eta venga. Bai. Eta epiko ez dakizer katana bat historizen lortzen dana, eta horti 2 misitutara topeti beste bat birrize normala, asko sobi dana. Min gehiago ditzen da dena. Borderlands baten ulertu aldot, hori pasetie, baina hemen, ez, sinceramente ez. Ja, eta gainera esaten dozu hori, jode, ba, izan behar zan oso berezia, oso zaila lortzeko, eta lortzen dozu nian esatia, baina, honekin geratzen naiz, eta inkluso esaten dira, oso ona lortu baldin badozu, baina beste baten itxura gustatzen bajatzu, ipini zerbait da, maskara bat ere itxeko, ez? Ba, esateko, itxura bestiana emon, baina, ez? Ingo bazinoan bezala, eta ia joateza horrekin. Ez dakit, nire ustez, ez da pentsau, zen nik benetan ja esatu dutena da. Nik indotena, klik batekin itzen ebana, nik indotena, eta ez dute asko krafteau. Krafteatzen banean benetan, beren denborekin, egongo nintzen, orduak, baina igual, 8 ordu. Krafteatzen, klikitzen, botei bati. Hori ez da bepentsau, imposible da. Yeah. Kraftean maili oso astiro egoten da. Gero gauza desblokeetako da. Bai. Super astiro egoten da. Ni apur bat hasi nintzen, da itxin egan ze. Gauza legendarizak etxeko da, denpora pila. Bai. Nik uste ez dauka, neurtu bari dago hori. Esan dezutena, legendario bat aurkitzezu, eta denbora pasatu eta aurkitzezu, ez batat, komuna dana, nivel badajukoa, hobeagoa dana. Hori uste, dan RPG guztietan gertatzen dana armak daudena. Gertatu da, bai Borderlandsen, Diablo, The Witcher bertan, orduan, egia da morru pixkat ematen dula, zu topatzezu legendario bat, pentsatzezu, zenbat, misio zail, izugarri zail baten ostean legendario bat hartzezu, demora pasatzen da, eta gero topatzezu normal bat asko zobeagoa dana, eta esatezu, jode, zertako pasa denbora han, hau hartatzen, okerra baden mauke. Horretik balogeako izango zen, legendarioa armaren estetika desblokeatzea. Eta ero estetika hori beste batei aplikatu alizatea. Hau da, estadistika berdina hobeago hauzkan nahi. Bai. Nik uste hori izango zara. Aritz, bakatu, txata martxan dago, Bai, jode, txata. Suspekaini eskerrak eman bezkau, raidagatik. Eta ero baitare galdera bat egin du, zitalek, eta ustet, pixeta amaitzen juteko interesgarria dala, ez? Eta egin duen galdera da, Cyberpunk gaur egun zemoz dago, eta nik hori zabalduko nuke, gomendatze diozute pertsona batei orain momentuan Cyberpunk erostea? Formen arabera, lehenengo da bi argi dau. PC-en jolasten batzun, nik itxinez nire esperientzi pertsonala neko naz. Ogoeto alko zanjun seguru, zen ikusteot, bari, Red Dead bat, ezta? Aurkari zuzena izango zona, más o menos, mundu zabala, da, kezen horretik nik neuk ondo mobi dut Red Dead adibidez, eta Cyberpunk oso justuen. Baina nire esperientzi pertsonala orokorren ondo funtzionatu dugu,
ez dut ezeukin akatsu ultrapotentiek, eta ondo joan du. Oin kontsolan, nintxo momentuen ez, osea, para nada. Damian, zu? Nik segun, osea, nik zure moduan hartu neba, nik hartu neba, banekizelako jolastuko nebala. Enekizen oin, ero konponduta zegoanean, baina jokua neri enkajatzen doz, teuneko egun, nire estilorako asko gustatzen jat, eta oin jolastu dut eta posi nago. Osea, naiz damutzen. Hori, gero zure estilua ez baldin bada, kontuz, begiratu ondo, ze gustatzen jatzun, ez? Batzuk esaten da, GTA bat nahi zeban jendiak, eta ez da GTA, eske ez da GTA. Ez que jende asko esperozun GTA bat, Eta... GTA izan da. Hori da arazoa ekotena. Osea, elementu asko bari GTA garaitzen dabe, eta noan Deus Ex bat. Azkenean. Eta igual hortarako mundu irekizek kenduko nago. Osea, zona handiziak egin, ezta? Auzoak edo, eta hortik diretu. Baina dabe mundu irekiko sandboxera bat, eta azkenien lar GTA da. Aldeko zuz 5.000 emisiño zona baten, beste 5.000 beste baten, da hor bantxetu da dana. Ganera joku hasita segiduen, hasi natxuz deitzen, venga, zakizan bat, kotxeik saltzen hasten natxuz, borroka deko zuz hemen, polizizen ez dakitzear, da azkenin mapi deko zu beteta, esarren barik, esplore bari ganera, eta zentsu horretan lar GTA. Badago modu bat, pixkat, esaten dozula, ostra, satura zinioa, eta gainera hori. Ez dakit, ez dut ezagutzen zonarik, ez dakit zonen izenak, eta onjokan naizasi eta dago dana iteko. Sapiaduz, bai. Gero, gauzaba baina honean komentatzea, ez dakit... Barkatu eta mian, nik ezagotena plataforma generazioa aurrekoa baldin maukazute, ez erosi oin eta inoiz ez. Inoiz ez da ibliko ondo, zuzenean. PC-en, erosiko nuke ordenailu ona baldin maukazu, bai. Ez baukazu ordenailu ona, eta ordenailu ona zaten deu, txartel grafikoa, nik 980 Ti bat daukat eta nerea euki ezkero ere ez nuke gomendatuko. Damian daukana bezala, 1080tik gora. Eta ez dakit zuzen daukazun lander. Bestela GeForce Now bat, ero? Hori zatean noan, o txartel grafikon bat daukezu, o hirugarren zea izango litzateke, GeForce Now, edo Google Stadian, edo erostea. Alata de 1080 ez da marabillaregia, Ez. Baina zanet, aitan bat igual bai, baina... hori ez baukazu, ez nuke erosiko. Eta gero, oin momentan erosiko nuke, bai erosiko nuke, zeuantxe behituet, eta PC-erako bentsat Cyberpunk bat, atera eta 2 hilabete ez dira, oraindik, hemendik 3 egunera ingo dira 2 hilabete, jago eta 5 eurotan dago kei horri aldetan. Bai, kei horrietan merkeago goten da, baina normala izango zen, jolasa, ondo egon bat zen, 40 euro gehiago eta neotea. Eta hogeita magostianetan aneban, Geojin. Bai, Bai, nola atera zen. Lehenengo hastian, lehenengo hastian goken 35 eurotan zegoan. Baina lehenengo gunetik erosi zen? Lehenengo gunean ez, lehenengo hastian, obigarren hasieran edo. Ez ki hori gertatu zen. Lehenengo gunean hartu zuen jipoiak impresioakin berri izan zuen, bestela, eta hon jago eta bostean dago. Orduan, erosiko nuke, bai, seguru konponduko dutela. Eta konpontzez bautere, 25 eurotarako jolasa ondo dago. Jolasa brutala da. Brutala da. Baina egia da, hori, daukala akats batzuk, pulitzia faltagako lapioa. Eta gero, mejora leike asako. Eta generazio saltoa da, ez dut uste. Ez. Ray tracingakin bai. Bestela ez. Baina, grafikoki igual, baina grafiko bai, ez da ezer berria ematen ez duguna ikusi beste joku batian. Ez da bere generazioko portal bat, ez da... Ez hori ez. Neri ez da zebe berria deskubritu. Beti izate dutena ez, erabakia zeun zehar historia erabatekoa o bestekoa izango da, diferentea izango da, eta azken finean, solamente izaten da, moment puntual batean, diagologo extra bat agertzen zaizula, eta hori zer da ba. Ero landerrek esan da bena, igual saltuakin teiatura igotzeza, eta teiatutik igual zulo bat inzenke Teslaren batekin, eta zulo hortatik sartzeza, eta jode, hori da esaten dozu, erozein pareta, erozein dana ikutu zeinke, dana moldatu zeinke, ero egando eazen, ez dakit, ibilgailua pasatzen diazpitik, eta igual igotzeza gora eta zona batetik bestera, ez dakit.
dia gauza batzuk etortze jatena burura, baina esatu dut, zerbait benetan, beste joku batean ez duguna ikusi oraindik, ez? Ero, bai, potentzia aldetik ezin izan dalako, edo dana dala, baina. Edo aziratean pentsa zutena, kotxeak zoik lurretik joazte, baina aziratean intentzioa zuten ibilgailu egalaria jartzea. Gero ez esan zuten, ulertzen dut zeatik. Baina horrelako zerbait sartzea, ba ondo goza. Esto es una inventzatzea, baina. Ja. Zer gertatuko zen, egalariak izango bazien. Ja, imaginazuz. Ja, esplosiuak. Ikustie, badauzi, egalarizia. Osa, hortik ziar badabiz, zuk ezin zuen behi, eta horrek amorru. Bai. 11 Hostia, izango zen, kuriosua. Ibilgailu egalarekin 11S 5 minututi behin izan. Zau zan. Osea, Eta gero, nirean komentatzea, eskaritzek esan daulen, ez? Protagonistia bezala, V. Ni jolastu dut gazteleraz, eta gainera, aktualizazio parche bakoitzakin, obligatzen doz neri bentsat, goken, artxibo bat aldatzera, gazteleraz agertzeko jokua sartzen izenian, bestela dana eskuz aldatu diot. Eta niri bentsau jat, dagoela oso ondo egin da ahotsen aktuazioa eta doblajea. Osea, eta gazteleraz dago latinoamerikano asko, dale, pertsonak Espainiako asentuak eta latinoamerikanoak, eta kriston guapo dago. Ze mexikanoa dienak eta oso ondo dago egin da, ez? Personajea eta kriston personalidadia moten dut. Ez da jolastu duzen, baina niri Judy eta Panam eta honen eta asentuak eta pilo bat guztu jat, jaki eta daukago gua inglesez jolasteko, ikusteko abese puntutaraino, ez? Asento horrek daren ondo, ez da aritzen moten dauzuk inglesez jolastu dut zula. ez nik erderaz, Bai. Vale, al revés, orduan. Eta oso ondo da inglesez bai, pasada bat. Eta hori mantentzen da, bai, inosun latinoamerikana bai, japoneiaz bepilloa dau. Gero gane aspidatzizetan ikusi zen da, datzen. Hori danetan, oso ondo. Idea hori oso ona da, adibidez. Así eran beste modu batera okien petxetan gote pillo. Zesan bien, claro, egual letzin da batek berroa, txinatarrez edo nolakoa. Eta zuk ezingo zen dure ulertu, ez badakizun benetan txinatarrez, txip bat erosi arte, edo itxultzaile bat erosi arte, baina hori aldatu indabe eta momentuen aspidatzizek aldatzen. Ez da agertzen txinatarrez edo japonez. Eta zure izkutsa jartzen da. Alde batetik mantendu izan balebe olako kontuak, zailtasunanak eta ondo izango, osea, ne ustez ondo emango zeban, ez? Moten dutzu beste erronka bat, ez? Hizkuntzak lortu joitxut, hemen misinioak hobeto itxeko, ero jendiakin, ero zona honetan sartzeko logikoa da, ez? Chinatown, orduan hartu biot, eta lortu biot hemengo hizkuntzak ero, ez dakit. Osea, olako erronkak eta motian ere ustez, bai da pixkan nobedadia eta emango zaten sakontasun gehiago argumentuai. Eta detaile hau ez dakit kontrolatu zeaten, baina Cyberpunken aksesorioak eta jarri itzazketzu gorputzean, begiak aldatu itzazketzu gauza ikusteko, besota jarri izketzu olako kutxilla zarra, eta opziorik ez da zure fizikoa aldatzeko, jolazan bainazitakoan. Eta hori zetu lertzen. Ja, berez modifikazio danak inzenke, ez? Ja, robota bihurtu laizketzu robot, baina robot asesino bat, eta ezin dezu hilean kolore aldatu. Ja. Ze zentzu dauka horrek? Xabi Berrogeita lau, komentatu dau, berak alde batetik hori, grafikoa bajau eta gustora jolazten da bela, 1060 batekin, eta gero asentuak be bai, ez dakite Xabi ze hizkuntzatan jolastu daben, hori ondo gozan jakitzea bai. Bueno, albaldin badau komentatzeko. Baina zuk esaten duzuna, ni guzti izadoz, esaten dut, estetika kontuan gabiz. Egon biazien, espainoles be bai, niri asko gustau jat. Ia paindegiak egotia, eta zuek esan duzuena, berez irakurtzen ibili baldin basate pintxo batzuk eta ikusten da, ez? Nola, asal sintetiko asmatu zeben, berez koloria eta aldatzeko aukerak egon biazien. Bai, gaina kantante bat ez aldago historian, lore hortan, ez naiz izenaz goratzen, baina... Urrezko... Bai, txapazkoa, zea da. Estetika kriston guapa da, hola. Baina ondo zen, hori jartzeta, arraro erutzen zait. Ze hori ez da teknikoki zaila. Zala izkena. Aziran pertsonaia sortzeko daukazun menua, jolazen zehar jartzea berriz. Eta listo. Horra barri sartzeko aukerarik ez dago, ez gauzak gehiago egoteko bez, sino que hasikerako zera horrek ezin zuze aldatu. Ja. Eta, no sé, zoratzekoa da, osea. Eta hori,
oso raro da, ze, incluso, beira, GTA San Andreasen, hilea aldatu zezakezun. Orduan, 2021 baten praktikamente atatzen dan jolas baten hori ez jartzea, eta baina RPG batean. Bai. Eta dendak osea, ez pozu denda bat zapaltzen joko guztian, tranquilamente. Igual. Osea, ez dago biharrik. Ez saltzeko esebez, ez denda bat zapaltzeko. Ez dago biharrik. Hori ez kotxe bat erosteko ez. The Witcherren gertatzen zan, ez? Ez bat zen unartzen zeltasun maksimoa, pozioak eta egiten zinuztena, krafteatzen zituztena, alperrikako zian. Zoik zaienean bertzen zen horiek hartuta pasatzen juteko. Baina bestela, alperkako gehatzen zian jolazen. Eta hemen hori notatzen zu, ez? Traste pila biltzeituzu, zu esan zutena arma krafteatzeko eta zea, baina krafteatu gabere jolasa igual pasatzen zu. Orduan, ez dakit. Bai. Gero dauzka amaiera desberdinak. Hori ja, ez dakit. Hori bat dauzka, jakitzeko, Bada, imaginatzen nuen, Dauka olako bide batzuk, gainera oso esplizitua da, oso erresa da jakitzea, identifikatzean zeintzuk izango dien, osea, ez zeintzuk izango dien amaiera, baina nundik aukera nun gertatzen da, ez? Eta orduan gero ja joan zenke rekuperatzen partida eta jolasten. Eta bueno, hori ez da idea txarra, baina nire ustez hor faltako esan, bukaeran inbiarrian amaierak igual, ez dakit, zure erabakia jokuan ziar historia desberdin bat kontatzea, baina, karo, horrek zer sortzen dau, horrek ematen dautzena da, egin dozun lan guztia narratiboak, ja, motza ematen baldin bada, pero motza baldin bada, ba, klaro, hola geratzen jatzu askoz laburragoa, historia askoz laburragoak, honek saiatzen dena da, lehenago berandu hau, historia hori dana sartzen, alde batera edo bestera. Bai. Ez dakit. Orduan, nik uste dut hori, falta jakola denbora, mejora leikela pila bat, DLC-tan be kriston lana leikela, eta gero jokua oso ondo dagola, baina egia da, ez dana erak aukeratu, erak onartu zebena, erak esan zebena izango zala. Hori azkenean gizurrak min asko egin dago, ez? Gero, Lander zuba esan zinuan, Deus Ex igual zentzu askotan hobia zala, zure ustez? Nitzeko bai, eskatasunen da esplorazioan zera horretan, hemen be ikusten da batxetan, batez be leku itxizetara sartzen zazerakoan da holan. Ikusten da zera hori ez da, leku batera sartun, bidiek, topeu eta holakoak, nik hori gugot, hori izkertziot. Ba, eta salto hau, karretako saltoa topetarakoan horregazpia gozeot. Da, gora bera eta inok ikusi barik ez da. Baina hori botoa faltan gehiago. Leku txikitsu ikizetie da osorik osatuten egotie, eta horren leku handize, horren hiri handize, eta utxik egoteko gero. Horrek txomik gehizen ditzen. Bai, horrek nadoz nao. Ni Deus Exak pasatuta euskat eta ez dakit zaila ite zaitzatea zein da nobeagoa, baina ezki karo, hemen pixatzeit asko memorian jolasatera bezala ateatzea, orduan. Objetiboki izia hori itea, analizi hori itea dizuarri zaila zait. Ja, zatu oso ez, joku bat berriagoa kriston grafikoekin eta hori, ero joku bat sarragoa, baina era duinago batian izemana gauzak, ez? Bai, eta pulituta, Deus Ex ateatzen zen eta igual faiak eukiko zituen, gaur egun ez da jolasik faioik, baina jolasa kompletoa zen, da. Jolasa pasatu zezakezun faiorik ikusi gabe, ia, orduan. Ez dakit. Horren pozik eratuen ez joku gaz, Zik eran gehiago kostiaten, hastie, eta erdi itxiz eukiot. Baina oin amaier erantza, batez bigarren mailako enbizinoak asko betu dire. Zik eran, edo ez dakit, txartu aukeratzen egazan, eta simplinak ziren, edo ez dakit, baina oin amaier erantza bigarren mailako enbizinoak oso ondo doz. Lekut ezberdin eta daut etxuet, lehen damene komentea bena. Leku batxuztu zapaltzen, jokun ziren. Eta eskerrak topetezela honek biziniak horrek putiko, bestela ikusten ebazan, egotezela bizini horrek tironak edo borrokanak, eta kalorrek esan gurea. Baina gitxinez amaia erantza zabaldu da puro mapi, ez da, zentsu horretan. Eta leku horretara erakartzeko bidi etxen da. Eta azkenien ez dakizela esan, baina
zentsu horretan asko betu da. Ze eske lehen utzi izan, lehenoko dientzen beti leku baretik. Eta penie da, ze badauz hor leku aberatxe hauek eta leku pobre hauek mapako eskinan dauzena, eta aztu zuz apaltzen izpasun hori ditzen, edo azpasun zu hor leku horretara ez da. Baina azken erantzean nahiko betu dala esan. Bai. Eta incluso lokalizazioak, ez? Misinio sekundario horrenak lokalizazioa barruan be, zuk esaten dozuna, ia sartzen zanien misinio batean, imioso infiltrazioa area honen barruan, ez da gize puntuteraino pentsatzen dozuen ados areten, baina igual Mass Effecten nigo goratzen naiz, ziela isa base guztiak igualak, ez? Sartzen zinean eta oso antzekoa ziren sortutakoak proceduralki, ez da gizen sortuta. Eta honek bai dare originalagoa die, esan nire ustez fabrika bakoitza pixka diferentia da, ez, dauzkane planua berez diferentia da, esaten dut, ez da beti zentralero leku iguala erasotzen, ez da gizela esan. Hori jolas eskorik gertatzen zaiena da, grafikoki oso ondo ite dituzte, baino zabiltzan tokia, grafikoki izugarri ondo ikusten da, baina ikusten desunak ez zaitu konbentzitzen hori benetako toki bat dala. Adidez, hori oso ondo iteu, ez dakit ezautzen zuten, Escape from Tarkov, ez da, grafikoki ez da kriston potentea, baino detailea eta eginda jolasan eginda daun era, esateu, ostia, honek benetan erreala ematen du, bizitza errealen nengoa litzakela, detaileen mundua, detailei asko dago zein da. Baita ere, Red Dead Redemption 2 ze hori dauka, ez? Grafikoki ondo dago, baina munduak sinesgarritasun hori mateizu posible dela. Adibidez, beste bat, kontrako ejemploa jarrikoet. Battlefield, bosta, grafikoki oso ondo dago, baina zerbait ikustezu eta esatezu. Oso ondo dago grafikoki, baina ez da sinisten, hau bideojokoa da. Eta beste gehiago mate dute, hau da, Battlefield da bideojoko bat, pelikula batena izatea nahi duna, eta beste gehiago mate dute, pelikula batetik bideojokoa indana. Ez dakit, ezke zaila da esplikatzea ibiltzezean arte. Eta nire ustez hemen hori ondo, neiko ondo dago egin da. Hau da, gauzak errealak ikusten dira, zentzuak egin da. Zuk esan ezuna, ez? Fabrika batean gauza distribuzioa jarrita dago, era logiko batean. Orduan, zure buruak esatizu, honek erreala izateko sinesgarritasun gehiago dauka. Bai, igual bai. Eta ez dakit, igual gero leku askotan errepikatu ingo diela, baina, bueno, igual justo kombinauta landerrek esan da benakin, igual kanpuan dagoen leku batek Mad Maxen estilo bat gehiago hartzen dago, eta orduan bertan daren instalazioa bebai die pixkat, ez dakit, zela esan, sarkituagoa, gero zentzu batean distopia gehiago ikusten da, eta gero ja, igual zona industrial potente batean zarenean, gehiago dio, pisu gehiago, makina handiagoak, ez dago hainbeste txatarra, traste, ez? Ez dakit, hori nire ustez zenduta ikusi dut. Bai, ez dira errepikatzen azkenean. Girotze bardin eukinaren, ez duz ikusten bileku bardin dauzenek. Hori asko eskartzen da. Ze hori, bigarren mailako misinio pila da, azkenean horako gutza pila betxen zabiz. Baina eta berrez ez da. Lekutaren filtre, da... baina ez zain duen da bezentzu horretan. Bai, hor Xabi komentatzen da berriro txatian, pizka Witcherren jendiak, ez? Paisaia ederrak eta grafikoak asko potente baloratu zitzuela, baina Cyberpunken igual bai, grafikotara jende asko joan dala, eta ez dala esplota benetan, kontutan eukida dala rol joku bat urte asko daukana, eta berez etorkizun horren implikazioak oso fuertia diela, ez? Gizarte mailan, hizkuntzen aldetik, globalizazioa, megakorporazioak be, ze puntutaraino adibidez korpoak eukidabe narratiban importantzia. Nik ikusi dutena Arasaka izan da bakarri praktikamente, ez da militek eta hola, baina Arasaka, ez? Basikamente ikusten tozu, korpo bezala, baina ez da gizen puntutaraino gerra hori benetan nabari dozun, ez? Batekua bestian kontra, de repente kale batian igual sartzea Arasakako kotxe bat, ero olako
behikulo bat beste baten kontra, ero, olako zerbait, atentatu bat ikustia kalian, ero, bai, faltagako nire ustez, inmersio punturako, gehiago ia pentsatzia, osea, zuek esan duzuna, bai, DLC-ak, ez? DLC-tan, ze puntutan egingo dabe, zonak ireki grafiko kiziose aldatu, geixa osartu, osea, nire ustez, faltajakona gehiago da, iako betu, narratiba aldetik zehoz esartu, eta esplotatu ia eginda daukasun iria. Bai, baina DLC-tan ez dute ingo, grafikoa mejoratu ez ditu ingo, hori ja. Ez, mejoratu baino, esaten naban, zuk esan duzuna, eraikin bat, zeubana bakarrik bi pisu erabilita, sortu zona berriak, bai. eta igual kotxe berriak, arma berriak, arropa berriak. Hori nik esperot alen gautela. Bai, baina igual, falta da beste gauza bat. Hori, falte dana da, bandan arteko elkarrera egin hori, ez da, banda da, bai, korporazioan, ez da, hori, esan duzuna. Joko aztik eran ikustezu militeken soldadu batzuk usteote kaleko beste banda bateri erasotzen, no? Bai, golpeka, bai. Ya está barriro pasatzen hori astu itzen dabe, no? Hori faltea burrete reputazioan zera horretara tiretzi, ez da? Ze zure kaleko reputazio maila bat dekozu, da balitze da bena da bakarrik disinoan zulokitako. Etxu, eta beste bateri erasotierren ez teuzetan eragiten, beti zure etxai izango dire, listo. Bai, ero batzuk ez dutzu laguntzen eta beste batzuk eraso eta pixkat misioan barruan espaldin badago, ero hori da, ero ikustia atrako bat zuzenian, ez? Ero kotxe baten persekuzio bat, kotxiekin, ez? Olako batomati esi, ero krimena egoten dira eskinetan, hemen hilketa bat egonda, hemen dare batomata atxilotzen, hemen dago ez dakize, eta dare geldi. Baina ez gertatu, aksinua, ez dago, ez? Gero ez dakit Lander hau, zure Deus Exen ibiliziala, nik hau faltan botaet, eta da, mundu hortan, iaia guztiak onartzen dute modifikazioak egotea. Eta Deus Exen erakusten da, eta pixkat zeurazki gertatuko gana, mundu realean esatet, bizitza realean gertatuko gana, modifikazio hauek iritsiko dira, hori garbi dago. Igual ezain exageratua, baina iritsiko dira momentu baten. Eta rasismoa eta bezala, zea bat egotea. Jende bat egotea aurka eta besteari jazarpen bat egitea. Deus Exen hori oso ondo erakuste dute ez, jende batek zeite ditu. Odiatu ditu, baztertu ditu, arrakala sozial hori ikusten da. Hemen nik hori faltan botatu dut. Piskat hori falta zaiola irutzen zait. Jende bat modifikatutako horien kontra dagona, hor polemika edo esan deten baztertze hori, ez dakit. Bai, basamortuan ikusten dozu de repente jende pijo bat, ez? Kotxe baten onduan aparkauta eta esan dozu, berez, izan biako esan oso arriskutsua, ez? Baitzatzen du. Eta ero Txabik esan duna gauza batekin... Esan. Eusen joratzen da, azkenien da hori, ez da, hasik eran esan. Bertan momentu enpazten da modifikazioa zera... eskuntza hori ez da, baina hemen ja onartu tedeki esalez esango, baina bai, ondo gongo zan zudin usun lapurret ikustie zegara zoaz edo zen lekutara pobren da, kriston zen zuzertun. Ez dau beste klase sozial pobreo bat nun eurek izin dabe hori, edo ez da gure modifikazioa, eta hori ez da ikusten da, bai, ondo gongo zan egiz izan. Ez dakitz benetako jokuen, ze Cyberpunk benetan hori da, maiko joku beda izetez. Ez dakitxo horreguzak ikutuko baziren du ez, baina bideo jokuen ez duentzet. Bai. Eta ero, esaten, hasi nezena, Txabik esaten duen gauzatekin adoz nago. Gehiegi enfokatu dira saltoa ematen grafikoki, ray tracinga, hiri oso espektakularra iten bizualki izatetena, eta ondo dago, eskertzen da, noski. Baina ez dutena hainbeste landu da RPG-tan salto hori ematea. Eta nek uste CD Projektei hori izkatu behartzaiola. Behaiek espertoa dia RPG-tan, ze behaiek niakitela RPG-taz aparte ez dakite zerreite. Lehenengo hiru The Witcherrakin nintzian famoso, hirurak RPG-a dia. Nik uste eta hori izakitu behartzaiola. RPG-en genero horrei revoluzionatu, ez? Revoluzionatzen, zerbait berria sartzea. Eta nik hori eskatzen diet. Grafikoak ez behitzea inbeste, ondo daude.
orain jarri dutenakin ja beste urte pila batetarako, nire ustez, estandarron bat da, baina oin, hasi RPG-in genera pixat revoluzionatzen, ze hone pixat urteetan aztankatu xamar damakita. Ez que, azkenean gare jolasten, oinokan, Elder Scrolls Arena, 1984ko joku bat, esa mekanikak horre die. Bai, praktikamente. Ez da enbeste aldatu, osea, berez, vale, grafikoki, mekanikoki, teknikoki, bider mila, baina funtzian, egin genkena oso antzekoa da. Eta bai, egia da, noizian behin sartzen da, Skyrimek sartu zeban mekanika berri batzuk eskuak erabiltzeko, eta lako gauza txikiak iten ez? Baina iraultza bat falta motatzen da nik. Gero oso erresa hitz egitea, baina. Ni baiz ikusteeten hau, ez dakit hau izan laizken, RPG-an revoluzioa izan laizkena, baina iruditzen zait posibilitatea dala, eta da RPG-a rol jokoana online mundura ematea. Eta da, cyberpunk mundu bat eraiki, misioak sartu, baina zu, mundu horretako iaia pertsona bakoitza, online dabilen pertsona bat da. Eta horretik sortu interakzioak. Orain, modan jarrita dago GTA bosten zerbitzaria jarri eta rol partidak egitea. Bai. Nik uste urrengo GTAk ekarriko dula ja, ikusita ze exito daukan, hori natiboki egitea. Bai, zareik. Baina hor moderatzaileak eta biadi, kontrol asko bia da. Hori da problema. Ez dela bat erreza kontrolatzea hori. Ez que bestela, benetan MMO estilora sartzen baldin badozu, ordu gehien, diru gehien sartzen da benak, eukiko dau, benetan jokuaren esperientzia hori, ez? Maila altuan, bera izango da agente batek kristonetako ekipuakin eta hori, eta gutxi sartzen danak, eske oso zaila eukiko dau ez izateko beste bat gehiago, eta bestela, gertatuko dana da DC Universe ezagutzen duzu, superheroena, bai. MMO bat. Azkenean, hori, dana mundu guztia da superheroe bat, eta azkenean pixkat zentzua galtzen dago, ez? Eta zuk esaten duzuna, hori roleplaya, bai, baina azkenean roleplaya bai da, gauza bat oso txikia, jokalari kopuru zehatz batekin, eta doia zena benetan interpretatzera, ez? Eta gomea moderazio oso fuertia bestela. Oin ematen du txikiala, baina nik Twitch ikusten dut eta ingleseko komunitatean jende gehienak adibidez ontsa zidia berriz, Leno txikia zerbitzari bakoitza, ez? Izango da pixkate... Karo, baina ezke, pentsatu errezu GTAan ibiltzen diala, GTA ez dago prest modantzat berez, ofizialki ez dago. Dia mod batzuk egin da, inok ez dakin nola, kodigoa funtzionatzen duta, punto, fallo askokin. Eta karo, orduan zerbitzariake aguantatu behar du. Prestatuta ez da honean jolas bat gauzak ondo funtzionatzea, da. Alare, 100 eta piko pertsona uste zaudela zerbitzaria. Berez gehiago berko litzateke, ez? Asko da. Ez, bueno, a ver, dana da, moderatzaile kopuru on bat egoten baldin bada, eskenean moderatzaile kopura nire ustez mugatzen dago jokalari kopuru. Pixkat egon bia da hor, arazuak baldin badare erantzuna ematen, jendia be evidentziak lortu behar ditzu, ez? Baten bat espaldin badabil gauzak ondo egiten. Zaten nahi dut, ez dakit inoiz jolazte duzuen roleko partida normala, paperian. Jolazten baldin baduzue, horre daukan lana, ez? Pixkate, eszenar toki hori mantendu eta pixkate kontrolatzeko, da izugarria da. Hemen gutxi gora bera, mekanika, mundua esarrita dago, baina benetan arazoak eta gauzak ondo egiten ari diren ikusteko pertsona badiozu. Odan, 100 piku pertsona kontrolatzeko, pentsatzen da moderatzaia bez diela gutxi izango. Ezken ni bestela ez dut, ikusten RPG-na nundi desblokeatu lehizken. Obviamente, jakingoa nuken nundi desblokeatu miliona joingo nintzateke. Baina hori nire lana ez da. Baina ez dakit, ez detain errez ikusten offline denean nondik heldu daiteken gehiago. Bai, saia da, hori bestela ingo leuke. Ja, baina ezke... Ez dakit, iria handiagoak egitea ez du konpontzen. Simpleki egiten du... Agian, igual nik falta datena, lehen esan deuna, vertikaletatea... Hiri batean egitea eraikin guztiak barrutik bisitatu itzazketzula.
Imaginatu horrez Bai. jolas emango luken. Eta jende, NPC bakoitzak bere etxea daukala, juniten dala, bere bizia egiten dula, etxetik erten lanera juten dala, gero erosketak egitera. Hori Skyrim eta Oblivionen Bai. hori implementatu da zegoen. Baina hau, oraindik eskala handiagora esaten dut. Karo, horrez exigitzen du, ordenailua berdezu gestio guztion imango duna, esageratua, orduan. Igual egin daizke, sistema hibrido bat, ez? Zure ordenailuan errenderizatzen zure ingurua eta zea, eta munduaren gestio guztio hori lainotik ematen da. Baita. Gero badare sistemak, ez? Azkenean zuzaren zona bakarrik kalkulatzen da. Bai, hori bai. Baina zanak, alare kalkulatu ez erdezu grafikoki, bestean ze gertatzen dairan. Ez grafikoki. Baina askotan darena da registruak, ez? Bate dauka funtzionatzeko modu bat, zu pentsatu. Beste auzo batian daren pertsonaiak dauke parametro batzuk. Eta gero, zure historiaren arabera, beste parametro horrek eragina eukitzen dabe. Baina, zu gerturatzen zanean hartzen dabe, bere parametroak eta zure historiakoak, eta orduaren arabera, pertsona begon bida da exactamente puntu honetan, eta pum, hortik azten da jokatzen. Olako elementuak badare, ez? Azkenean, proiektu batzutan badabiz, olako gauza garatzen. Baina, bueno, esaten dut, bai, oso zaila eta idea hona pentsatzen jat. Azkenean, Cyberpunken pixkat honi falta da, ez? Ikusten da, doiaz, NPC-ak bidea pasatzen da alde batera, eta gero igual beste aldera pasatzen da, Nahi, NPC-ak zombiak irutzen zaizkit. Hori da. Irian bueltak aditzen zombiak. Ez dauke inungo personalitaterik, zero. Etzen da, goza bakarra ikaratut egon, edo aurrera segidu. Eta berbaitzetan esaldi bateki, eta gero hiesi igatzen. Hori da. Da, simple egia da. Eta zuzan zuna, Skyrim beak, zea bat zaukan. Pertsonaiak zaukaten, rutina bat zaukaten. Etxetik erten, gauean etxean egon. Oblivionen niak osatzen nahi, zu pertsona bat hilbiak bazingoan o lo que sea, hiltzaien bidetik, zugez, pertsona hori igual, aste hartetan joatesan, bere arreba bizitatzera beste herri batera. Orduan, etxan bueltatzen igandera arte, eta igandean joatesan ez dakin ora lanera egunez, eta gero gabez, eta igual bere agenda topatzen zingoan. Yeah. Eta etzan justo NPC hori, porque NPC guztiak zeuken bere rutina. Claro, zer gertatzen da, mugatua diela NPC kantitatea, baita garatu jozu pertsona bakoitzan rutinak, baina igual hileke aleatoridade bat emat, eta pertsona batzu jaten die parkera, beste batzuk ez dakit, imaginatu, eta gero igual GPS-ia ez abusatzea inbeste, ez? Oitxuga jokutan dana misio guztia markatuta gotera toki guztietan, eta igual inbiako esan gauza logikoagoak, ez? Fabrika batera joan behar basa, GPS-ia badaki non dagoen. Baina joan pertsona hau bilatzera auzo honetan. Bai. Igual auzoan zare eta benetan galdetu inbiozu edo zerbait. Hori Assassin's Creed batek ustet pixkat egiten da. Bazaukala, Odyssey izalaizke. Opzioa zaukan marka horiak kentzeko. Eta esatezi zuten, pertsona hau bil. Eta zuko mehartzinean, tokia bazakizun más o menos, eta eroan aurkitu inbertzen. Eta esatezi zuzkitzuen rasgoak, zaharra da, edo bizarra eta zea dauka, eta orduan horren arabera bilatu hartzen nuen eta hil behartzen nuen. Baina, kara, opzio bat zan. Eta... igual ondo dago, igual jende batek etzeban Bai, karo, jende batek igual ez du nahi. Gutxenez opzio hori jartzea. Baina, kara, opzio hori jartzeko prestatu behar dezu, zezuri eman bertizkitzu, normalean esatizu, tipo hau bakatu, eta ja. Baina bestela, eman bertizkitzu datu gehiago, altua da, txikia da. Igual hakeua sartzen da hor. Bere mugikorra bilatzen dozu, eta orduan bai GPS-ak seinalatzen dozu non dagoen, eta olako gauzak, ez? Azkenean teknologia existitzen da, eta oso aurreratua da. Baina bili. Hori faltan botot Cyberpunken. Sartu norren gaiotara da beti dos mesu bardinek, beti dago spam bardinen, doizipeik nien topeta zuzo zer berezitxue, baina hori ez da deusek horren gaio bakotxa pertsona batena zan, eta bertan hau ziren emaiek eta informazioa pertsona horren asan berrik. Eta topeti aztegitzate baterako kodia adibidez, hemen ez duzte topetenik, Cyberpunken. Ez dakitzen bada, bueno. Batian usto zeuala, eta etzan ordenadoretik pintxo batet izan, eta joate zinganean sartzera, irakurtzen zingan pintxoa, eta gero esate zotzun.
ailegatzen zinen atera eta gertu zen, introduce el número tal. Eta ia berak esate zotzun zein zan kodia, osea, ez zinuen irakurri behar testuan. Ja berak esate zotzun, sartu hau, bueno, vale. Horlako gozak bat desfaltan, ez da? Sartu Bai. normal batera, informazio eta hori esagertzi inun horren indikadora, ez. Eta zure kontu betope da, listo. Nik uste hori gaitz jolas berrien Bai. gaitz hori dala, ez? Mastikatu egia ematea gauza. Bai. Eta pixkat grazia hori galtzen du. Teknikoki hain abantzatua gaude eta gero da egunero mastikatuago ematen da eta erraza. Gero, igual jende batek etxan jolastuko, beste modu baten. Bai, horretik esaten dut, gutxinez aukera otea hori aktibatu edo desaktibatu. Eta ez duenan, errez, simplegin nahi duna pelikula bat ikustea bezala, pues, aktibatuta euki izala. Baina gutxinez euki beste batzuntzat, desaktibatzeko aukera. Bai, ez dakit, Nik segiduz naik, azkenean gauza asko. Etxea, espiluak, eta ere gauza pilo bat ez dutenak erabili. Hala, pentsau jate, pixkat flojito, ez? Ez que... Zuek apartamentu deni xan ez pasatzen. Zekera pasen itzen, nahian az volteara. Ja. Hori da. Kotxeko maletero gabe ez dute gutxi. Beira, bai ze botatzioten falta RPG askori, eta hau ez detulo lertzen nola zioten jartzen. Jan beharra, edan beharra, baina osasuna berreskuratzeko, bestela. Behar biologiko bezala, login beharra kantitate bat. Bai, a ber, gero egia da horredanak itzen dutula denbora bai, ez? Baina bentsat aukera, ez? Subnautikan ibilizate? Bai. Azkenean subnautikak, Lander, nik gomendatzen dutut, subnautika... Zinitzen, baina nire bi erremot ez derra jau. Bai, subnautika bastante... Baina... Bai, sí. Vale. Orduan, ja, hori norbera, baina eske Minecraft ekle badauka, jateko beharra. Osea, ez detu lertzen. Baina, subnautika zuekan 3 modu. Zuekan bate normala, supervivientziakin jan edan oxigenoa, eta uste ja, zeukala beste bat jan eta edan ez, eta beste bat, ez nago seguro esan, ja, en plan, Pacifiko nahi dozu nahi. Ja. Ez dago arriskurik. Igual hortan ibilizenke, ez dago. Nago seguro, supervivencia modu. Hori, jan ebitzen duen erregor, urrona edan, oza, ur radioaktiboa zinezik, beste gurek edan. Hori zentzuen zentzu horretan eukitzi bazen guzek. Ez da Falloutiru edo New Vegas edo zen izan, baina... Nik hori faltan bota, pixkat pertsonaia bizitza realean falta izatea gauzak, ez? Ematu pertsonaia dela bizirik ez daukan zerbait. Ez du... Partida hasieratik bukaraino ez bada misioak eskatzi dizulako lo egin gabe hola izketzu, jan gabe hola izketzu, ean gabe hola izketzu, orduan, ez dakit. Nik ez to jan, jango neban, 3 aldiz kontauta misiñon batian zegoalako aukera. Eta horren ari bota dut faltan bebai, frontean bekotxak, ez eukitzi bere janari, zesoaz, takit, erramenan antoki batera, eta ez da horremenik, dekozu frutie eta dekozu beste bota batxu. Osea, ez da usain jute zentxu horretan. Bai, hor meloia zabaldu dozu, ez? Jateko motxila, nineukan supermerkau guztia daukat, osea, motxilan. Eta pixatzen daen gauza bakarra da alkola. Eta oso absurdua da, gero gainera janak emoten dutzu kriston regenerazioa eta ez dakit. Bai. Oso... Nire ez janak egin beharko luken da, soik gozea kendu. Eta osasuna berreskuratzeko beste hausatzu jarri. Bai, niretzat dara implementauta gauza batzuk ez dienak iritsi erabiltzera, nire ustez. Egia da, burruketarako eta darela proteinen barrak, energia edariak eta olako gauza batzuk, ematen dutzuenak igual, aguante gehiago, resistentzia, bizitza, regenerazioa, momentu, osea, segundu ero minutu batzutarako. Eta erabilgarriak diela. Baina, bueno, egia esan, berez burruketarako igual biozu, baina beste zertarako. Eta ero, abusatu alizatea, ez? Janarien da horiek, igual jala izketzu, hau, memea dago Skyrimen, ez? Emate dituzu, ez dakit, 8 edo 10 gaztaia hundi olakoak, boroiak, eta derbente
osasuna jeste zaizu, eta sortzi horrelako pupupu jate dituzu. Bai. Hori ez dau pertsona hori egiten du ni. Eta gainera ondo ditzen dutu, eskalte. Ez hori da. Orduan, ez daki. Igual, gauza asko esaten ditugunak, teknikoki zaila dia implementatzeko eta ulertzet igual esain erraza izatea. Baina beste gauza asko, ja asmatuta daude, jolas asko daukate sistema hori sartuta, orduan. Ez dut ulertzen, RPG-etan erreferente bat konsideratuta daunak, horrelakoak ez kontutan hartzea. A ber, gero nik bai ulertzen dut, ze puntutaraino biozu simulatzaile bat, eta ze puntutaraino joko arkade bat, RPG izan dabe, bai. Bueno, zeltasuna, jolas aukeratzean erreza Bai. normala zaila, hor Eta sartzen da. Hileke, nire ustez inbiako zeben, erreza normala zaila, eta gero inmersio maila. Totala. Bi. Ez, eta bi aukerak, vale. Zu kombinazioa aukeratzeko. Ez, azkenean, nire etortze jaburura Star Citizen, ez? Eta esatzen zu, buah, emoten dau, perezata dan asartzea, ze puntutaraino dedikatu bihotzazu denbora, ez? Beste joku batean, jan, edan, oxigenoa kontuz ezin korrika oso bizkor bestela nekatu egingo, oza, ailegatzen da puntu bat, baina aukera egotea niri ondo pentsatze bat, aritz? Eta momentu batzutan igual aktibau desaktibau incluso. Jo, Damian, imaginate zuzu, Tarkoven karga horretan balak banaka sartzen junbertzea. Emateo zu sartzen eta denbora banaka ira sartzen. Errealista da, totalmente realista da, baina osanak. Aukera hori gutxen izotea, nahi dunak horrela jolastu. Bai, aukera egotea hobeto. Baina batez beherak esaten zen bezala, eske dana inmersioa gaitxik, inmersioa, bueno, ba, ipini. Bai. Eta bueno, ez dakit, ja, esan genuen ez, beti luze juten gehala, ia bi ordu. Bai. Amaitzen jun behar, Bai, nik uste dute, ja, gure gaiti baino gehiago. Ez? Bai. Eskate, borobiltzeko. Bai, nik uste dut, bi hilabetetara, hola pixkate nere iritzian sintesi bat, eta gero nahi oso esuek komentatu, ginez, nik uste dut bi hilabetetara, gauzak hobeto ikusten diela, Cyberpunk jokua nik hobeto ikusten dut irten zaneko deskalabro hori baina egia da lan asko daukela aurretik eta demostraren beharko da bela. Eta honek batez be aurre erosketetarako mingengo dutzela. Baina, bueno, egia da belortu da bela joku egotia danen ahotan 2 hilabete. Gutxienez, eta ez dakit. Nire guztau jat, joku orokorrean egia da hori. Sensazioa motza. Baina badauka gogua inglesez beste zerbait egin eta berriz jolasteko. Ojo, hauek ateatzen dituzten DLCak ez dira txikiak izaten, Ez? A ber. The Witcherrakoak historia pila bat gaitzen zion, eta haiek ordainekoa zian, eta alare jendeak esaten zuen. Zian DLC batzuk benetan merezi zuena pagatzea. Ez merkatuan famoso dian DLC horiek bezala. Ez, hau zian DLC batzuk garai bateko DLC bezala. Pagatu iten dut eta merezi du. Hori da. Orduan, nik kriston jipoi hartu nu lehenengo unean jolas atera zen bezala, ez dago ondo, baina No Man's Sky rekuperatua zen estudioain txikia izan da, CD Projektik badakit bai ala bai, egin behar dula. Eta sinisten dut. Igual amendik 5 hilabetero, 6 hilabetera da, ez zait inporta itxoengoet, jolas asko dauzkat ibiltzeko bitartez, baina bakit konponduko dutela eta jolas ona amarra ez dut izango, ze amarra inoiz ez du jasoko, aterazen da bezala. Baina 9 jolas bat izango dela. Nik hori da, menetik moduen 2 hilabetetan asko igerri dut, gauzako betu indizela remendio aldetik. Orduen PC-en gitxinez jolastu guazun, eta itxi bazen duen horregaitxik, errendimendu gaitxik, barriro probetako esango neban. Eta bebai hori, ez da lehen zantena, jokue asko betzen da paseala, ez da, gero eta aurrera egin dela. Eta hasik eran derrigortu itxena nire burue jolasteko, itxe beretan nabil disfrutetan, eta honek azkenengo pausuek oso noz, orokorrien asko guztiak. Bai, eta gero gauzat oso positiboa, karrak motzak die, oso motzak die. Izuar, asko eskertzen da. Nahi gertatzen zait askotan, anekdota ezela, menutik eman kontinuar, partia sartzeko, eta pantailan ikusten, pantailai behira,
Eta pentsatzea, Jesus, gaur gehiago da tardatzen, eta behan kontinuar egotea. Eta karga pantailan ni zai egotea. Ja kargatuta dago, botoia ematea falta da, eta behira zaite. Baina bai, oso azkar kargatzen du. Horretik, arraroetik zait, kargak eta hain azkar kargatzeitu, hor optimizatuta oso ondo gaola ikusten da, baina gero, beste aspektu batzutan ez dago ondo. Ez dakit, oso arraroa da. Bai, lander zoz esan bezingoan, o? Ez hori, batez be, karga denporak igertezela, viaja rápido. Osa, pasada, bi segundu, tal cual. Bai, hori asko eskertzen da hori. Bai. Eta baina karga bakarra, menutik jolasea eta gero ja kargaik ez dago. Bai. Osea, gauza askotan oso ondo dago. Bai. Hori hola da. Baina, irten zan ja etiketa batekin eskateskaz. Oso ondo. Ba, bueno, hemen utziko dugu orduan. Bai, ondo pentsatzen baldin bajatue, ez dakit ja beste bederatzi pertsona dare bain, pero bai, 8 pertsona bango die. Eta ez dakit, azken komentariorik erabertzen baldin bada igual, baina bestela... Bai, txatak dudarik baldin bauka, utzi ingo dio. Dudan bat, edo zerbait komentatzeko. Bai. Bani hori, ni oin pixka deskonektatzen nabil, ja. Zentzate lehengo huelta inda, eta amaiera batzuk eta ikusten, eta hola, kurioso. Eta komentatzen, beste lagun batekin, ja 2 aldiz pasau da bena. Eta arek esatez, justo komentatzen amaierak eta jota diferentiak, azkenean, egin zeike olako harreman batzuk, beste pertsonaia batzukin, ez dakit eukido zuen bikoterik, jokuan be bikotiak eukizenke, eta olako gauzak. Enaiz iritsi hori. Enaizela iritsi hori, indik horta. Badere aukerak. Bai, imaginatzen, joder. Eta horren arabera, gero bukaeran be gauza bat diferentia gertze jatu. Bai. Nire guztua, nire esperientzia moda oso ondo, así que ez dakit. Hola lagaenke. Bai, txatak ez dauka galdera erik ematen da ez, beraz. Amantxe guztien deu. Eta bueno, eskerrik asko pasatzeatik. Bueno, Damian, zuzia mode. Ez. Baina, bueno, iruro geha moderatzaileak. Bai, nik hemen ez dut ikusten, pentsate gaur ibiligan bezala, bai. Ondo, bakoitzak bestiari paso emoten, eta nik uste hori dela honena. Así que, espero gustau izana, niri oso interesantia mentzoja, eta gainera aspaldi neukan gogoa elkarrizketa eukitzeko zuekin, así que eskerrik asko zuei bai. Bai, zuei bai. Eta urrongo, ingo baita beste zerbait, igual ez monografiko bat, edo ingeike baita monografikoren bat nahi dugunean, así que, gabon. Bai, gabon. Hola,